ama nola zure belaunetan nindan dukazun artean utz nezazu zure bularrean buruan pausan dezadan ene bihotzak zer sendiduen nahi baiteran zuterran zure ezpain sakratuetari ikasi nuen mintzaira ene deia motiuaren bide zinuen entzun eta gero zen erdian mundurat eman ninduzu biziaren grazian lehenik gero ogin bertze maitasun berantzian kinduta mamaitea zendako demanda Arratsaldeon, ongi etorriak amezketara, gaur amezketan duzue pilota oro, amezketako Larrunarri pilotalekuan. Garai baten Josean Tolosa txapelketarekin ezagutzen zen torneo hau, baina noski, behin Jokin Altunak buruz-buruko txapela lortuta gero, ez zeukan zentzurik Josean Tolosa txapelketari deitzea, eta orain ja, amezketako txapeldunen txapelketa egiten zaio. Azkenetara iritsi da, eta gaur, 3 final, 3 mailatan ditugunak. Kadete mailan, promesa mailan eta nagusien mailan. Eta nire ondoan herritarra, pelota asko ezagutzen duena, herria asko ezagutzen duena, pelotalekoa zer esanik ez. Eta hemen amezketan, txapela ere, buruz-buruko txapela ere lortu duena, Ekaizar Alegi, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Gaztetu zaitu, torneo hau ikusi eta esate bai, nire txapeldun izan dituen hemen. Bai, urte pilaka pasai eta, bueno, guztua atotzea, gazte ikustea. Bueno, 3 mailatan jokatzen dena, eta nioen, gari baten bazula zentzua, Josean Tolosa txapelketa ditzea, baina Jokin Altuna txapeldun izan da, amezketako txapeldunen txapelketa dela. Bai, azkenen Josean txapela irazizun da be izenen jarri zan txapelketa hau, eta, bueno, Jokineko itenak, Marko itenak puskatu ditu, eta, bueno, egizan oso ondo dago ez, bin izeneko txapelketa deitea. Eta txapelketa benetan ederra da. Buruz-buru, gaztetatik ikasten malima da hobeto, buruz-buru jokatzeko behar diren rekurso guztiak urteekin ikasiko dira ikasten malima da, baina beti dago ikasteko denbora, eta gaur hemen 2 gazte ditugu lehenengo partidu honetan. Beraien aurkezpena egingo dugu, Ikar Nazabal betelukoak 16 urte dauzka, 1,84 zentimetroko altura, 69 kiloko pixua. Kanpoan utzi ditu Landa eta Latz, biak errez gainditu ditu, Landa 8 utzi zuen, eta Latz 5 utzi zuen. Julen Etxaniz Azkoitiarra, okar espaldimanago bere aitarekin Ibanekin partidua baino gehiago jokatuko zenun, ez da? Bai, gazte izaten, oan beseme hemen dago alkarrekin ibilita, bai. Atu asko. Julen Etxaniz dioen Azkoitiarra, 15 urteko pelotaria, 1,78 zentimetrorekin, 72 kiloko pixua, eta Nazabali 2 partidutan, Landa eta Latzen artean 13 tanto egin baldin dizkiote, honi, Etxanizi 3 partiduren artean guztira 18 tanto egin dizkiote. Olanok 3 gizizkion, Paraguayok 8, Teletxeak 7, Nazabalek Zaramaga irabazi du, Ataun irabazi du, Lesakako irabazi zuen, Etxanizek Getarikoa irabazi berri, Gipuzkoako titulare lortu zuen, Abadinekoa ere bai. Bueno, Ekaiz, bat eta bestea, nola ikusten dituzu? Bai, esan bide ikusi partioan hemen da asko jokatzeko pelotan, ez? Han gaztek izan da ikusten zen mutilek kadetek izateko ikusten mutil busket. Eta, bueno, irutu zen partiu iruetan, igual, bueno, a priori betzara esateko peleatu xamarra irutu zetela izango da, ez? Igual,
Nazabalek asko jogatzu pelotan. Baina, bueno, iruditzen zait partiu oso peleatu izango da, biki asko jogatzu. Pilota horok emankizuna egiteko, lantalde eder bat ekarri du, lehendik pilotalekuetan trebatu daena, bi Manez ditugu, Manez Crespo eta Manez Alkezar, eta horiekin batera, kamera lanetan Josu Artola, guztierire animorik haundigenak, eta eskerrik asko hemen lanera zaltzeagatik. Epaile lanetarako Jon Uria, pilotaleko guztiak ezagutzen dituenak, eta torneo ofizial naiz pribatuetan hau ere ondo trebatua dagoena. Eta pelotazaleari ekaiz gogoratuko digu, hainbat torneotan, hainbat txapeketetan, segun eta ze kategori izaten da. Sakea alako tokitik eta alako marrak egitu beharra dago, amaizketan ez. Sakea lautik lau kategori guztietan. Bai, askotan, lehen mitzak karetetan da iruti lauea eta itzatu ziren, da, bueno, ni uste ondo hau da, porque askotan sakatzaia alin bat iruti sakatzen bauk izan aberit, eta gaur egunen baizu profesionala ikusitare asko aurrea jutegi eta zulo asko izatea, baina, bueno, ni uste lautik ondo daula, bai ikasten juteko eta bueno, sakatzaia danak lautire asko sakatzen eta, bueno, ni uste restatzaia justugo alin ba hogeto hilidek da. Ondo diozu, gainera sakatzaia denak sakearekin abilezia pixka bat izan ezkero, 4 erdia seguru, baina kuadro bat irabazeko aukeri izaten du eta jartzen bali madezu, ateratzen irutik edo iruterritik, kuadro bat irabazte hortik hori asko da. Bote irunein da bitik aurre haiteko arrisko, sakatzaia alin bat, hor, egizan izu ezkaberiteko arrisko. Torneo pribatuek duten bentaja edo desbentaja ez dakit, norberak ikusiko duela, baina torneo ofizialetarako egoten da beti sake arresto alako tokitan, hemen ez dago horrelakorik eta hemen dena sakea lautik eta lauko arrastoa gehitu beharra dago. Beste goza bat ere bai, gaitz, torneo pribatutan bakitzen nahi duen egiten du. Eta hemen pasa bakarra dago, bueno, pasarik ez dago. Pasa egiten baldin badezu, falta da. Bai, azkenen horre, eta erresa, gaur, azkenen azpitik sakatzen jute, minik egin aitea. Igual afizionatu luzeo egiteatik, baina, bueno, ondo egitu zait. Azkenen profesionaletan oin bat kauta dau eta beko gehola aitea ondo egitu zait. Bueno, da pilotalekoan goxo gaude, baina zu bidean zentozenean, zu hemen barroan genduanean, hori da erauntxi egota duena. Bai, bantxen, etorren etxetik eta egizan... Harrapatu altzaitu? Ez, harrapatu, hotxak gaitu jo, tumai hotxak, baina... Hemen barruan, bai, mako entzuten zen hor. Itxiko nago pentsatu eta bai itxire. Bueno, jendea pixkanaka, gaur egun ondia amezketan, San Bartolome eguna, herriko zaindaria, festagiroan txakolin jagunari izan duzue, behiz polita zenuten. Bai, goizu ondo junda ez, semek eta ikusi aurretik herrikiroletan ibili, herriko ume pil bat, eta txakolin gaztareta izan da, eta bueno, bai, egizan oain, bazkarik eitzateie, noa eune eitzatean, da jendea, egakizu gain jo bostadi eta, bueno, ni uste gaur sarrera handi izango gara, eta jende pile, torriko da. Ondo sartuko zen txakolin, ez da gainerak ederra egin urtarako, ondo sartzeko, bero pixka bat egiten zuen, da... Bero hori, bazpare gutxiatu hau, ez dela arrisko handi izaten. Bueno, Jon Uria epailea, bi pelotariekin, Gerriko Gorriz Igor Nazabalde Nafarra Betelukoa, Garriko Ordinez Julen Etxaniz Azkoitiarra, Txapa Irera, Urdin. Sakea, Etxaniz entzat. Beste kategorietako partidak ez dituko aipatu. Promesa baian, Ibar Luzea eta Zabaleta izango ditugu, barkatu, Ibar Luzea eta... Luzea. Zenego baztu zait. Ibar Luzea eta Eñaut Lizeaga, bai, Lizeaga. Aztegarrako pelotari bikaina. Eta nagusietan Ikerri Uren Azpeitiarra eta Josu Igoa Etxarriarra. Gaur ditun ekaiz 6 pelotariak, 6 ere aurrelariak. Profesionaletan bezala ematen du afizionatuen ere, aurrelari ez dut errezagoa dela. Bai, atzelarik mano-mano egiteko... Aizkekak behunen ikustea hogeia dena aurrea jutei, oain atzea indu, baina atzelari atzen jatzen hogeia seitun aurrea jutei tanto gugatzea eta atzelari nintzeko mano-manoko zaiek jatzen nahi da bai. Hemen bota erarantzun du sakea Igor Nazabalek, baina ikusiko dugu partiduan zehar, ze hori ere ikasteko gauza bat ditute hauek ere, airez sakea erantzutera ikasiko dutela, gaitz. Bai, eta ni uste ja jun behar gaukela, ezke pelotak ni uste pixkeat motelik ez teolak arreunen, eta hemen behatzitik restatzen bauta beste aurrelari gaireako intentzioa alin bageia zaiala erantzutea.
Julen Etxanizek atzean egindako tantoa, Seidarritik ezkerrera ezin izan du pelotari eraman Igor Nazabalek, eta hor da, Etxaniz esek atertzera. Bat eta huts. Esango dugu, 18 tantora bitarte, pelotari bakoitzak lau atxeden hartzeko aukera duela. Eta hartzen bali maitu ondo, eta ez baitu hartzen 18tik aurrera, bakar bat hartu dezaketela. Hori ere kontrolatzen ikastea ondo dago. Bai, bat partidu horra bali maitu, ez? Askotan izate, nahiz eta gutxi nekatu taktika mente hartu garreko deskantzuk, eta gero bukaen ez badu, alda nahi, baina bai, ez da beti deskantzu hartzen nekeen gati, baina hori de kontrolatzen. Estrategiak ere balio du. Bai, dena balio hemen. Bueno, bi eta gutx, azkeniko tantoa Etxanizek esakez egin du. Sake atera du, erdi ateratakoa, eskuinez erantzun bikaina eman dio Igor Nazabalek. Etxaniz, bosterritik. Nazabal, Seidarrian, botera jokatzen bata eta bestea. Atzeratu ondo Etxanizek. Ezkerrez, larraungo Nazabalek. Etxaniz, seian. Peloteo klasikoa, egaitz. Bai, eta momentu enten... Garai batekoa dena botera. Bai. Etxaniz ikustea lasaioa jokatzen bezala. Etxanizen pelotaka da. Ezkerrez Nazabalek galdu duen pelota, 3 eta huts. Dudu egin hasia, sake restone aurre atzea iteu, eta ikustea Etxaniz oso, pelota alture eman da, baina hartzen itza oso ondo. 3 eta huts. Favoritu baltzen nukan, partidu ontareko egaitz? Hombre, esate, izut bik asko impresio handi indita, ez? Baina gero bakizu alkaren eta hasitako nik hasieran zain dut peleatu ikustetela, baina momentu enten hasieran mitzat ikustet Etxaniz oso lasai, bakila zein eta Nazal ikustet dudekin aurre atzea iteu, eta ikusiko da. Etxanizak begizearka begiratu dio, kontrarieria berren egun eta sake Zabal ertera du. Erantzun bikaina Nazabalek. Etxaniz boti goleaz. Ezkerrer mejoa atera da pelota pixka bat, ezkerrez Nazabalen pelotaka da. Boleaz Etxaniz. Lautik huts. Ez zuen bat pelota horrek ezera, baina bolea bikainarekin lau eta huts. Bolea indartxio jota paretan kontra errepetu. Bueno, bolea eman indio, lau eta huts partida zera. Bai, manu-manok arrisku izate du ez. Bat hobetu xo aldeiteko, finala, nerviok. Eta sakea beti bentaka. Eta sakea beti, bai. Lau eta huts. Azkoitiak oteiza pelota elkarteko keidea dugu Julen Etxaniz eta badoa, lau eta hutsekoarekin sake atertzera. Sake gurutzatua, ezkerrez airez, balekoa du erantzuna Nazabalek, atzeratu Etxanizek, Nazabalez utamanoz. Etxanize boleaz biparetakoa ederra izan da eta tanto. Bikaina, Bai, lehene bolea eman. Indarra mandio harrapatzeko zaila zuen eta bipareteko bikainarekin bost eta huts. Lehenko boleak da ezan da, baina hori jo, gaine paretak inda hor badau. Hemen egia guan parti guztik, final guztik goita bi ezetik, lehen denak, 18 ezetik. Hori da, pixka komentatzen genuen, ezta, sakearekin da bazela, kategori bakoitzean, garai baten akordatzen naiz, orduan txapeketa ofizialetan ere, herri artekoetan, lehenengoetan, infantilak 16 izaten zen, dakero 18 eta besteako 22 eta ez dago gaizki, ondo dago denako 22 izatea. Hain uste azkenen dena berdin jokatzeko, edadez, baina, dena berdin da fuera, eta bia. Zuru zentzuna lehen batzuk 16, beste 18, beste 22, eta hola bintzabaki dena 22 aukela. Bost eta huts, atxena hartzen Igor Nazabal, Julen Etxaniz bere halko emailarekin egon da berriketan, baina bere alatera dukatzara honek lehenbailenekin edio berriro partiduari. Hor ikuste aurretik zein di joan, posta utxekoa, seiun alt. Bai. Uste hau txikia dein da, sakea jotzeko. Zuzekin egizu hortxe. Bai, sakea jotzeko. Sake Etxaniz etzat. Hor da Julen. Beti ere zain du nundokan kontrarioa, sake atera du, ondo gurutzatua, 7 derritik erantzun bikaina eman Nazabalek, botera laugarreko atletik Azkoitiarrak ederki eman, ezkerrez airez Nazabalek, kantxa erdian Etxaniz, bost erditik Nazabal, Etxaniz, bost erditik, tanto peloteatua, arrotuz, ezkerra airez ondo Nazabal, Etxaniz,
Lautik ederki atzeratu arrotu pelota ezkerrere zen Nazabalek eraman. Kantxardian botea. Bostetik Etxanizek arrimatu. Nazabalek ezkerrere zeraman. Etxanizek luze. Airez Nazabal. Etxanizek Zabalera moztu nahi, baino eskura utzi dio erdian atzeratu. Nazabalek bolea zorain defentsan Azkoitiarra. Nazabalek beste aukera bat, botera. Naparra dominatzaile eta tanto. Bat eta bost. Azkeneko tambogazio egin mandio eta... Atzean egindako tantoa. Ondo dominatu du eta ezinen. Azkoitiarra eta bolea zeran eraman gabe utzi du. Etxanizek komodo ikuste, boleak ikustea konfiantza daugela eta hau ez du eman, baina Nazabalekoan pelotaka da luzea jau. Sei tanto hauetan Julen Etxanizen pelota ikusi dugu, zer iruditu? Ba, ez da oso fuertea ez da, eta nire esan duk maio honetako nahiko ondo dago pelota. Bizikin arrisko da, sakegin asmatu ezkero eta... Hor da Nazabal. Sake gurutzatua, ezkerrez airez, baleko erantzuna, duen euken hemen atzekaletik gora joan gotezen edez, biparetakoa Nazabalek eta bikaina, 2 eta 5. Ondo bogetu sakea ona eta bukaera ondi gobea. 2 eta 5. Nazabalek txapelketan esan dugu, 2 partido jokatu dituela, Landa eta Aldaz kanporatuz, eta Etxanizek 3 jokatu ditu, Olano, Paraguayo eta Telletxea kanporatuz. Batak Nazabalek bere azkenengo partidua hemen abuztuaren 2an jokatu zuen, eta besteak Etxanizek bere azkenengo partidua Telletxearen kontrakoa abuztuaren 3an. Beraz, 3 aste luze, amezketan jokatuko da dituztenak. Sakea Nazabalek. Ezkerren majo, pelota kantxar dira. Etxanizek erantzun. Bautera Nazabal. Lauteretik ederki. Etxaniz, Airez. Bautera 5. kuadrotik. Atzeraz Zabal. Arrima dutako azkerrez atera du nuedo da Etxanizek. Nafarra berriro dominatzaile. Pelotak da bikaina atzean jarri, Etxanizek ezkerrez eraman. Dominatzen segitzen du Nazabalek. Beste pelotak da bat. Boleaz Etxanizek ezin. Gozatzen. 3 eta 5. Tanto ederra jokatu du Nazabalek, Ikuste hauan eskuekin gozatzen edela eta Etxaniz atzetik era dominauta da eta oso ondo baina Nazabal. Partido polita. Eta hori epaia Erner, ze hemen adolko emaia kantxara atera nintzen, berriketara bere mutilarekin eta aldi berean hura ematea duz, eseri. Nahi baldin gatzein hartu, eskatu. Zorrot zuria, epaia. Ba, ondo, azkenen bestela luztatu da egitea eta... Zuk ere olakoak asko egin dituzu baino. Uste zutenean egin. Bai, gazpazu den egon. Eta horrein bezala zuaute duzen ezin egin. Boleaz Etxanizek etxokora eta ezin izan du. Igor Nazabalek pelota jaso, 6 eta 3. Arma gorra Etxanizek bolea, ja, 3 tanto ditu bolea ez da... Askotan komentatzen dugunak, sakea beti dela bentaja, eta ikusi da. Lehenengo sakea Etxaniz ez duenean, 5 eta 8 partziala lortu du. Gero Nazabalek bere hartu duenean, 3 tanto egin ditu. Bueno, egindako eta gero 2 gehiago. Beti buruz buru edo gehienetan pasatzen dena, hauxe da. Bai, normalen sakea daugenak beti izatea ez. Usnakon sakea tokatzea beti importante izatea da. Eta bai, azken eman, sakea... Azpitik ateratako eta sake luzea Etxanizek eraman. Nazabalek Etxanizek moztu, Nazabalek jaso. Boleaz Etxaniz. Nazabalek biparetakoa, tanto! Ez zuen arreza, usteke behen harrapatu du Etxaniz pelota hortan. Igor Nazabalek eta biparetakoarekin erabaki du markagailuak erakosten digun 4 eta 6. Igor, Etxanizek pelota atzea jotzeko, baina moztu indu eta eskua eman dio. Eta hor, bere buru saldu. Festak, bihar bukatuko dituzu ez da gaiz? Bai, uste guen hasi ziren da, lau egun nahikok. Garai baten gutxi eta horreiniko. Izan di hemen, 6 egunekok eta, baina, uste 3-4 egun bete-bete nahiko dira. Herri txikiateak. Sakea Nazabalentzat. Hor da Igor, 16 urteko beteloarra. Sake azkerrez, erantzun Etxanizek justua llegatu da Zabalean.
Nazabalen pelotak da bikaina, buruz gain pasatuko ote du, ez du buruz gain pasa baino, zazpitik aire ez ezin eraman Etxanizek. Ja, pelota bai, hoi... Bost eta sei. Nazabal ikustu da, botea asko gozatzen edela. Aurrekoa lau eta seikoa biparetaz egin du, hau bost eta seikoa atzean. Eta momentuz, ekaiz, esango dugu oso partido polita ikusten ari gala. Bai, eta... Peloteatua, galdutako pelota bakar badago, beste guztiak egindakoa dira, ondo ari dira. Ba, eta kosta etxe zai, alkarri tanto egin. Nazabal egin ditunak, eman da, eta bi pareta egin, baina... bai, partidu gogortukoan pinta dauke. Esan dugu, hemen partidu bakoitzean, pelotari bakoitzak, lau atxeden, lau utxarte eskatzeko aukera duela, 18. tantora bitarte, eta baina 18 egiten dutenean, hortik horrela bakarra. Hau da, batek 18 arte espaldi badu atxedenik eskatzen, berdin da, 18tik aurrela bakarra. Momentuz, ban hartu dute. Eta noski badauketela, nahiaina denbora, pensa, bost eta sei dagoenerako ban hartu baldin badute, badaukate bai gehiago hartzeko hastia. Eta momentuz, esango dute, ez nazatera, nekagarria, baina partidoko gorra hasi dutela bai, gaitz. Bai. Esotizu, guain Nazabal asko gozatzen da, itxan hemen atzetik aida, eta atzetik asko nekatzea beti defentsan, Sakea Nazabalentzat. Sakarekin tanto bat egin du Etxanizek Nazabalek oraindik ez du bat ere egin. Sake atera, ara, orantxe. Esan norteko lehenengoa. Sakea zan, Oso ondo gustatu jo eta... Partidoko lehenengo berdinketa, ekaitz. Bost eta botxa aurreratu da Etxaniz, da gero 3 eta 5, 6 eta 3, azkenengo 3 tantoak Nafarrarentzat. Lehenengo berdinketa. Bai, goina zalentzagona, hasieran ematezun urduri bezala, nahi irutu zen, baina guain ikustea oso asko gozatzen dira eta... Sake erresto auran utzi, korrika doa Etxaniz, iritsiko da, iritsi azeratu, boleaz Nazabalek eraman. Etxanizen pelotaka da, arazoak orain Nafarrarentzat, ondo Nazabal pelota eraman du, Etxanizen beste bat atzeratu, defentsan Larrango pelotaria, boleaz Etxaniz etxokoan, jaso Nazabalek. Boleaz, alamoduzko bipareta batekin, zotamanuz bai biparetakoa Nazabalek eta honek tanto. Honek ez du barkatu. 7 eta 6, lehenengo aldiz, Nazabal markagailuan aurretik. Etxanizek egokitu, tanto bukatzeko. Irutu zait, ez da latroitzen, ez da jala egin da, ez bipareta egin da, Nazabale berriz aukera genen saiatu bintea egitea eta oain ez da ogotu ari da esmatzen. 7 eta 6. Bost eta gutxasi da irabazten Julen Etxaniz, buelta eman dio Igor Nazabal 16 urteko beteloarrak. Eta ez da, errexea, da honetan da bostoz galtzen hasita buelta ematea eta... Neri maila hontako partidu izateko, egia da nik aspaldin ez duela ikusi kadete mailako partiduri, baina asko gustatzen ari zait. Bai, partidu, peleatu, jokatzen da baina aurreko tanto goga indu eta... Sake erantzun Etxanizek, Nazabal, lauterri bota dejada, eta tanto. Ailegatu da Etxaniz ez dako formatu buena egitearekin, berak 3. kuadrotik jokoa egin egizan du Zabalean, ez du asmatu, baina emeritoa noski Nazabalena da. Ba, ikustea, atrebitu ikustea, baki gustatzen bai bestek Etxanizek bolea hona dugu eta hemen mano beti izaten, tantoa egin berdu eta luzatu azkenen nor behar nekatze barrizko dute eta... 8 eta 6. Eta posta utxe dutetik, 8 eta 6 atzetik. Bai, 8 eta bateko patziela. Nekatu eta bilekoena zure mutila, ez da? Jokin, elgoi berretzokan Jokine partida zartunak. Bai. Eta finala bihar, Bilbon. Bihar Bilbon. Zer, meritu bakala, egiten ari udakin. Argi, baina... Ni uste duan gehiago dosifikatzea lehen baino, Uste partidutan gehiago emaneo eta azkaren badizu partidu dena ematen batzu eta oain partidu batzuk galduko igual, baina edo dosifikatu egin behar gara, bestela ezin da hainbeste partidu jokatu eta jokatzen egin mohon da
Aukera ikusi du hor Nazabalek, ez dakit horren beharra zeukan, biparetako bat bota du, ja ezkerrema oso betik hartu du, eta gero frontisean txapa. Azkoitiarren zatantoa, 7-8. Bai, eta Etxaniz, nekatu xan, bari, irutu zaizola momentu hortan, da behar eskubitik ezkerrea jona, eta bizpareta indu, baina, ez dugu esan ez igual, beste aukera bat ogoia zuen, baina, oain arte ondo bota juta. Esango dut, Kaiz, eta horri utxiko diot partidu gogor bat egiten ari dela. 16 minutu dira, bi atxeden txikirekin, eta gainerakoan gelditu gabe ari dira horren eman eta eman. Ba, eta oain arte pelota zaitik dutu aldatu benik, ez? Oain aidatxaniz. Askotan turko izatea ez, pelota aldatzu garen eskantxu bizkadein ez, boteatzu gehin da zen, baina oain arte uste pelota batein ibilela. 7-8 sake Azkoitiarrentzat sakearekin tanto bana egin dute. Jonen Etxanizenak 2-0 suposatu dio markagailuan, eta Igor Nazabalek egindakoak seinako berdinketa ekarri dio. Ordoa sakera Jonen Etxaniz Zabalean bote egin, sake atera, Sodamanoz erantzuna. Jaso Etxanizek, Nazabal Zabalean. Boleaz Etxaniz Zabalera intentzio guztiarekin eta adarra, Zortzina. Intentzio guzti egin da, bai ondoin, eta erresa jokaldi hori. Peña gehiago behak, Ederki jarri dut, ederki engainatu du, Gaitz. Bai. Oain arte guzti gainatxo gau, eta ezkio, eta ipareta egin du, baina hau. Partiduko bigarren berdinketa, zeina izan ditugu eta 8 daude. Sake Etxanizek. Nazabalek 7-teritik, baleko erantzuna. Bote txarrekin dio, erneko da kontrakantxatik jaso egin du Etxanizek. Nazabalen pelotaka da, Korrik Azkoitiarra pelota bila, jaso du. Dominatzaile Nafarra, atzeratu injartxu pelota loratua eta buruz gain. Atzean ederki, 9-8. Bai, errestua ikusten zan ez, botea etzula oso naturala ingo. Oso eskuia zabaldua, eta gero... Iruipen amandi ditxan ez negatu txan bagotu edan, pelota daude bai, gaieti pasai, baina tentzio handik ez du jarri gultatzeko. Bai, harrapatutare zilezkoa zuen, Zai zuen, baina. 9-8. Igor Nazabal horretik. Artu gogortzen, bai da, ja 9-8 eta... Partida 22 dela esan dugu, naiz 3 maila oso ezberdinak egon, kadete promesa eta nagusienak, 3 partidako 22. Sake ateratzera Igor Nazabal. Ordoa. Sake atera, ezkerreman sartu, Etxanizek ezkerrez, botera jaso, indartxo atzeratu, dominatzaile segitzen du Nafarrak, Etxanizek aire zeraman. Azan olako pelotak da Nazabalek, 6 boleaz, kapra. Kantxa eta kontrakantxa behirizten dituen arrastoan egin du bote, azten pelotak da joduen, Hankar 6 rintzazkion, bolea joduen. Bai. Pelota oso ondo. Bestela, amitsi izango genuen pare-parean pelota, beherantzi garro kuadran olako bat. 10-8. Bigarren aldiz Nafarrak, Igor Nazabalek, bitantoko arrenta. 8-6 bezala xe, orantxe 10-8. Nazabalek diferentzi bizka hartu balo, arriskutsu ikusten, eta honek tantoa auro bukatzeko bestela, aukera honen, da... Sake boleaz Etxanizek, zin. 11-8. Sakez Nazabalek lortu duen bigarren tantoa. 3 tantoko aldeak, Gaitz. Bai, eta garai, esatea geha, Etxaniz den pixka nekatu izan behar ikusitela, eta baina 3 tanto atzetik. Bueno, pilotalekoa erabat itxuratu zaigu, honein dipa daude, esarleko gutxi batzuk gutxik, baina erki itxuratu zaigu. Da, jendea sartzen nahi da, Uste hau, jendea lasai, onda da, kafe hartu za. Sake atera du Nazabalek, Etxanizek 7. Nazabal. Ezak egin nahi zen duen, baina egin duena ez seguro. Etxaniz etxokora, Nazabale jaso. Etxaniz.
dominatzen jartzeko aukera dauka, Boleaz Nazabalek eraman, hirugarren kuadrotik dejada, txokoan, ai, Nazabal ailegatu da, baina berak ere jokaldia egin nahi, eta ezin. Tantoa Etxani zentzat 9-11. Nahiko ondo itxia, baina aurretik ibilita ze onda. 9-11. Hemen ere txapelketak okar espaldimana gaitz fetxa asko izan dituzu, ezta? Garai baten abenduen ari zutezen izaten, gero irailera pasatu zineten, eta orain ja festatan. Bai, azkeneko esan hori 2 urtetan jokatu da festatan, ondo 3 urtean uste jokin jogotzu damen. Eta bai, ez da bestela irailen, normalalde irailen, San Mateotako kartortan jokatu izan dira, normale. Festatako programan da saltzeko ere ondo dago. Bai, eta bueno, azkenen honean jokin egin ezin balin bakarri zaila, beste inorri gartzea ez, eta bueno, holako atxaldea eta 3 partidu mano-manokoke, eta ez konparatu profesionalak duen kostea eta honek duena. Bai, hoi bintu importante nahi gara. Udalaren zat bai. Etxaniz esakea, ondo sotaman hor da Zabal. Etxanizek Zabalera airez. Bildu Nazabalek, botera Etxanizek, kantxa erdian pelota. Nazabalek eskuinez jaso. Etxanizek airez indartzu Zabalera, kontrakantxatik Nazabalek bildu. Irutarritik bota dejada txokora gaizki. Bai, lehenko ondo bota, baina hau 12-9. nahiko behartuta. 12-9. Atxeen askatu du Igor Nazabalek, askatu duen bigarna. Zan dugu, bakoitzak launa atxeden hartzeko aukera duela. Momentuz Igor Nazabalek bi ditu, Julen Etxanizek badauka. Eta 3 tantoko aldea, baina egia da, markagailuan alde gehiegirik ez dugula ikusten, ez bataren alde, ez bestearen alde, oso zerrekatua dagoela, ekaitz. Bai, ezin du Nazabalek ni uste goa momentu honetan hobeto dela, baina ez du golpe egiten aldeiteko. Eta bai, askotan zer pasatzen partidu ez batzu izten go kostatean bukatzen da uste garaio baino da nik lehen esan izut Etxaniz iruditzen zer pixkat nekatu jamar ote da eta Nazabalek tanto erresia bukatzen da. Pelota zaleak ere olako emozioa nahiago ez, Ba, ia zegoatzen ez, aurreneko 2 partidu nintzat, aurreneko eta 3. oso azkar bugo zien da, ba, betire... Behin etortzen zen ezkero, 2 ordu kiten badaima dituzu, 2 ordu tardio beto. Partidu ikusi bintzat ez, nahiz eta 12 bukatu, partidu egon daiela. Egaitz, esan dugu, zuk urte baten jokatu eta irabazen duen finala, zeinen kontra irabazen, Lasarto Elolan kontra, Mikel Elolan kontra. Guatzen ez, gaina behan dut hori zen. Bai, guatzen. Hau ere dintzen festa ziren da hori parea deskantxo ez da intzituen, San Bartolome zen, da hor nuntxe jogotzen. Guatzen ez. Eta nire nintzen... Hura behan duzetarla eta zu nervioso. Ez, nervioso, ondorik ez neon, baina, bueno. Nintzen, nire izan zera mano-mano jokatzeko itakoa, baina, bueno, hemen atean nintzen, da. Baizu, orduan, sakea jotakoa 3 euro. Eta hori, Bueno, 12-9, sake Igor Nazabalek. Sakearekin 2 tanto lortu ditu. Hor da, Larrongo 16 urteko pelotaria. Sake atera, gurutzatua, 8tik ezkarrez ezin. Julen Etxanizek, 13-9. Saketik lortu duen 3. Partiduko bentajarik handiena, ekaitz, 4 tantoia. Bai, eta ja mende horrek gara txarreko bentajak, Bai. Dudeke bai, baina atzet indio tanto baina aurrera juten ba, betire dude izatea ez. Sakearekin momentuz, asmatzen ari da. Igor Nazabal, sake oso luzea, 6tik atzera botekin ez jarritu. Eraman Etxanizek, txokoa, sake resto, txokoan tanto. 14-9. Hori guzti hori Nazabali, konbentzitu. Sakea jota horreia bazaki, aukera animazioen tantoa saiatuko zalata. Gainera ekaitz, botera 8. kuadrotik erantzuten baldin maduzu, eta beste aurrelegi izan da aurren uzten baldin maduzu. Bai, normala emitzat. Igual iritsiko zera, baina gero leharre egin da bokatuko urrengorako. Behartuta, eta
Eta gero urrungoan altu bota nahi eta kendu egin nahi eta gero bai dudek sortzei eta aurrelari eben sake hona joezko aurren jartzen da. 14 amezketan gaituzuela amezketako txapeldunen txapelketako finalarekin eta sakez beste bat. 15-9 lehen botera ezinazkoa zuelako aurrelatu da Julen Etxaniz airez erantzutera, baino hau ere ezin. 15-9. Azkoik errak eskatzen duen bigarren atxeena. Saketik tanto inda deskantzua eskatzea baze honik. Utzi jo, baino. Ez dakit, baina. Profesionaletan da ezin da, ez dut uste. Ez, ekaitze galdetzen dik, sakez tanto egindakoan esertze baute daukan. Ez da enteratu. Vale. Lasaion. Guezin arrezko. Arrizuta ontzi dugu. Gainen hemen sekretarik ezin guk egindako galdera hor da nik usentzuleak erentzuko zuten eta sekretarik ez dago hemen galdatu duzkero. Gure galdera eta bere erantzuna. Ez da normala. Argitu jenago gara, eskantzua eta normal nola utzi joan. Bai. Gero lehen utra bat egin ezki utzitako saketik. Hori da. 15-9. Pelotako gora berak eta zuzenen aritzeak duen edertasuna. Eta zuzeneko solasak entzuteko aukera. Askotan esaten da, bai, aldakaletan entrenatzailea zer dioen da guztu antzuko nuke eta hemen, bai, epaileakin. Egoan botiro eta ikusten zeakin. Bai. Askotan, politia da, azken bihin arte elkarrizketa hori eta... Sakea zik jaso Etxanizek. Orain botera jarri da, zazpiterritik baina ezin. Eta ja sakearekin boladatxoa, ekaitz? Azkenengo lau tantotik 3 sakez lortu ditu. 13-9, 15-9 eta 16-9. Eta hori baino, okerra ba, ni uste sake amateko zila, ez? Ez da izango ba sake fuerte, baina, bueno, azken Etxanizekoan dude goitu eta lehen airea jute zaio. Sake Ibarra Zabalek, erdi ateratako baina oso luze, beheratzetik erantzun behar azkoitiarrak erantzun da horren aukera daukana Zabalek, gantxan! Eixo ez. Bai, garbi ikusi Sake arresto gantxo, kuadro terretik hartuta zenen txapapera bota du. Hainbesteo konfiantza egin du, errexek ikusi du. Bai. Ba, 10-16. Baina behar bat mitza zein behar zuen, gaizko oangoa ez du ondoin, baina, bueno, nik uste urungoa ere ez da berdin egingo, baina saiatu gala antzeko haiten. Bai, gainera, sekulako bentaja daukazu, erantzuten bali maizu ere bezala dekaitz, beheratzi gara kuadrotik, ia buena egiten nahikoa duzu. Ez dakazu pelotarekin gehiagin saiatu beharrik. Uste gehi markatzea hundala. Bai. Sake Etxanizek, sota manoz erantzun bikaina Nazabalek. Boleaz Etxanizekora, Nazabalek ezkerrez utx. Parik alkarri? 11-16. Etxanizi boleak inda arrisku ikuste zaio, ez? Baina bestela gero gualak egiteko onda ez da trebitzen, ez egit. Hoai arriskatu erriko gara egin dago. Etxanizek 15 urte, Nazabalek 16. Itxura derreko bi mutil. Bai, mutil. Etorkizun bigaina dutenak ekaitz. Bai. Urte horiek inola jokatzen baldin badute, Sake Nazabalek erantzun. Etxanizek botere irugorre kuadrotik indartsu atzeratu. Nazabalek eraman boleaz. Etxaniz, irugarren kuadrotik indartsu atzera. Zeiti boleaz Nazabal. Azkoetik erratanto dominatzen. Iruterritik atzeratu. Ezkerrez airez. Bikaina. Eskutik ateratzen garenean txapapean ikusten nuen pelota. Ekaiz. Bai, matea hundala eta, bueno. Eskun ondo sartu, baina, bueno. Edaratera zaio. Munduko deja egogona zebexe. Bai. 17-11. Partiduko alderik handiena, errentanik handiena Nazabalek 7 tantoka izan du, 16-9. Orain 6 tantoz. Hala, erantxia, hor. Bai, hotxa ba hemen, Bai, ondo antzuten da. Bai. Gezurrik ez dago.
Jendeare kanpo bidasia eta Hementxe barruan egoteko hobe. No, gogor ari du. Urik ezpada sartzen, bai, ez gara gaizki. Inoiz ere kontzen hemen arazorik ez da, gaitz? Ba, lehen hemen, gero tetxoa kanbiatu zuen, Ebi eite zuen askotan botera asko izaten zen. Ederki Igor, sake arresto txokoan 18-11. Bai, eta Nazale ez du dudik egiten, botera guen, bota etxeu. Bai. Ederki engainatu du. Bai, kapaso atzea manda zuen. Horzen lauterrien badazpada gelituta Julen Etxanin behatzekirako zehingo zuen edo aurren batzean eta erdibidean gelditzeak ez dira mesederik egin. 18-11. Sake atera, bosterira, ezker Etxanize jaso. Botera jokatuko du Larrongoak, biparetakoa ederra. 19-11. Txondo, eta lehen esate duna, baki zein behar da aukera guenen bota, partidu bukatu eta alba ez luzatu. Horrentxe baia, partiduko alderik ondina duguna, 19-11 eta zaila ikusten dela, gaitz. Lehen ematen zuen bazakit. 16-11koan bostantora jarrita sakearekin itxarropenen bat bazegoen, baino... Ba, asko kostatzen bai zaio Etxanizik tanto bukatzen da. Horrekin aldea du. Hor da Igor Nazabal, sake atera du, Etxarizek ezin. 20-11. Sakearekin 6. 6 tanto sakez, gaitz. Bai, bada. Ezken mano, gehiago imaginatik usit dugu, baina, 6 tanto eta... Azkoitiarrak askatu duen atxeena, esan dugu, baina 18 gerrendatutik aurrera atxeen bana hartu dezaketela. Beraz, honek esan nahi du, Etxanizek ezin duela ja besterik eskatu. Talde, Eta Nazabalek bai, oraindik beste atxeden bat hartzeko aukera dugu. 33 minutuko partidua, gaitz. Eta gogor, atxeden oso gutxi hartuz. Bai, segidan nahi die, egizan, osortzin eta jarrienen oain lehen hau da, bukatzen, baina osortzin arte behatzi eta sortzi hori mitarte gogorrazi joan. Eta normala ala seitzea, partidu hola jun bazan, uste biteko aderiko zala, baina uste diferentzia horren dala, Nazale eskotreioa idala esmatzen. Eta galdutako pelotak oso gutxi dituztela. Bueno, sakez egindakoak entzen bali ditugu, nik ez dut apuntatzen errestan utzi delakorik, nik sakez egindako zadartzen dut, ez daukat hor galduta, baina Nazabalek galdutakoekin Etxaniz iritsi da amaikan dut, Nazabalek 4 pelota galdu ditu. Bai, hor, bipareta egin daitzen hasianen itxuta. 20-11 hor da Igor. 1,84 zentimetrorekin eta dindik 16 urte. Sake atera du. Etxanizek ezin, 21. Gainea, duru zaio. Eta 11. Eta sakearekin 7. Aurtengo edizioko lehengo titula Nafarroara joango dalakon gaude eta gero txapela banaketarako okerzale hemenago zure lagun batek salto honek jarriko dio txapela. Salto Zabala. Etxanizek sakea ez erantzun eta bukatu da partidua. 22 eta 11. Azken hirutan toak ekaiz sakez egindakoak. Sakearekin guztira 8. Igorrek egin dituenak. Azken mina hundi, nire saketik ez? 8 eta gero jugadatan eba eta behatzi eta 8 arte partida gara ikusi dut. Horra. Eta bai, nire gero tanto bukatzen hobeto baitu gala eta horretik bezala. 35 minutoko partidua. Azerak bukaerarekin ez duz ikusirik izan, bost eta gutxasi irabazen Etxaniz eta ez duz ikusirik izan azerak eta bukaerak. Ez, nire Etxaniz partidu hobeto sartu da eritu zen, azal igual urduri xamak, baina behin pixkeat urduritasun hori galdun oso ondo jokatu, oso lasai eta... Ez hemen
lagunarekin berriketan nion esan diot, ez? Ibarru ze urretxukoa dek, eta berak, ez? Zubarragakoa dek, eta, baina izatik, ez? Bueno, haber bazako tatzen digun, Manes. Bueno, gurekin irabazlea Igor Nazabal, arratsaldean da zorionak. Zer asko. Partidu bikaina jokatu duzu, eh? Bai, bueno. Nik uste... Biratu kamerari, hor... Nik uste... Arronaldea jendea behire izango duzu. Bai, nik uste jundela partidu la tramoka, beha gasieran sakekin da mine indit. Baina gero nik sake hartutenen bai mine ikenun, da... Horla nik uste jundela partidu, Bost eta gutxi irabazten hasi zaizu etxaniz, baina gero ja zuk sake hartu duzunean eta atzean pelotean ondo, tanto bukatzerak orduan asko asmatu duzu, pelota gotzuk ere galdu dituzu, baina bereziki sakearekin 8 tanto apuntatu dituzu. Bai, hasieran ni banekin beha ito gautakon sakea banekin mine ingo zitela, da alden azkarrena sakeak entzean joan, da kendu jotenen ja orduan aprotxatu behar, da nik uste bastante ongi bai. Txapelketa kompleto egin duzu, Landaren kontra errez, Aldazen kontra errez, ez da esatera gaur errez irabazi duzuni, baina 3 partidutan, gaurkoan gehiago sufritu duzu, baina 3 partidutan ondo bilizera. Bai, nahiko ongi bai, olatanteoz erresa mateu, baina gero jokatzen hasita partidu gorra izan die, da jogatu beharreko 3 partiduk, da guztua, irabazita. Bueno, ez dakigu oraindik oso gaztea, zera 16 urte dauzkazu, baina etorkizun handia ikusten zaizu. Bai, ez da dit. Aldeten... Zuke nahi, ez da, zuke nahi gala izatea. Nahi asko, da aldeten gehien nasaiatuko naiz, eta, gero hemendik aurra zetatzean. Txapel, gaztea izan da txapel batzu badituzu, gaurko pentsatzen nahi dut ilusio berezi egiten dizula. Bai, lehenengo urteko izan da etziaten ditu, da urten lehenengo aldi jogatzen nola da gaina frontoi oso ongusta ezait jogatzea, da guztua, da ilusio handikin, da perpauta ginen txapelketa hau perpatzen egon dugea, denbo bastante, betelun da entrenatzen da, eta guztua, irabazita. Ba, Igor, eskerrik asko eta zorionak. Bai, zer asko. Ba, berbeste laguna zekotatzen egon. Azkoitiarrak. Julen Etxaniz, arratsaldeon. Txaldeon. Ez dela posible izan. Ez gaur ez. Hasi bai ondo, baina zaten da Hasi ondo hastea importantea dela, baina bukatzea importantea. Gaur bintzai. Beha goto, Bostu da gutxo zizela, baina. Gero, nekau da... Faio tonto batzu tarteko, beha txapela mago etxea. Eta sake errezatzarakoan ere dudak, ez da? Airez jarri, botera jarri... zaila. Honek eta prestatzeo garaixen aurri noatzin geldiu hor dudiotea eta... Indarrera baita frontik handi egiten da, bueno, auta beste dozein, botera sake errezatu ezkero. Da gero, nekau hori atzea da aurra emeste tanto korri gaur nekau, baina, bueno. Alde hona egin dut, urre gomerko. Bueno, txapelketa gauna egin duzu, jokatu dituzu partiduak Olano, Paraguayo eta Lletxea, baina finala beti izaten da, finala beste zerbait da. Finala irabazte bizetik, eta, bueno, urre gomaten berko. Eskerrik asko eta animo. Eskerrik asko. Nola zure belaunetan Mindandukazun artean Utz nezazu zure bularrean Buruan pausan dezadan Ene
bihotzak zer sentiduen, nahi baitera uzute erran, zure ezpain sakratuetari, ikasi nuen mintzaira, ene deia moriuaren, bide zinuen entzun, eta gero zen erdian, mundurat eman ninduzu, biziaren grazian lehenik, gero ogin bertze maitasun, berantzian kinduta mamaitea, zendako demandaukazu. Hemen ari nintzen berriketan Xalton Zabala lagunarekin, bigarren partidurako protagonista ja kantzen ditugunean, lehenengo partiduan badakizu, Igor Nazabalek Julen Etxanizi irabazi dela 22-11koaz, sakearekin 8 tanto egin ditu irabazleak galtzaileek bat, 35 minutuko partidua, eta urte askotan, hemengo buruzbureko txapeketa antolatzen eta amezketako pelota eskola eramaten jardun duen Xalton Zabala Arratsaldeon. Txaldeon. Zezena barreratik gogotik ikusten direla, ezta? Bai, alderreko lasaitasunekin. Bai, ezta? Bai. Buru azteak azte dituan ja hor, apirile aldera eta txapeketa bukatu arte, 11 buru hauze. Bai. Igizan da bezala, bai. Buru hauste beste egiztek izaten. Zer nozko partida iruditu zaik? Zer nozko torneoa? Partidua, Nazabalen. Partidua, ondana. Bueno, Nazabalen nagusitasuna ez. Bestea pelotari fina dek, berez. Oso fina dek, baina gaur etzekiat bete indanoz gertatu zaio. Bai, ala zanik bera, bete egin dela. Ni beste partidutan asko hobeto ikusi. Esperantza gehixio nean, berengan gaur. Bueno, garai baten hartu zen duten, txapeketa antolatzeko erabakia, ala joan da, urten poderioz Jose Antolosa txapeketarekin Jokin Altuna txapedun izan zen arte, horrekin ere izan zen meritorik Jokinekin zemalan egindakoak izan zeraten hemen amezketan, eta orain bi txapeldun dituzun ezkero, amezketako txapelketa. Amezketako txapeldunen txapelketa. Txapeldunen txapelketa. Bai, gauna, bai. Ondo, ez? Bai, oso ondo. Ondo erabakitako gauz bat, izan dela. Bai, eta seguro Joseanek ere ondo hartu zuela. Joseanek beha planteatu zen. Joseanek beha planteatu zen, ni baino kampeon handi bat zegoan, eta bere izena ematea dek, komeni dek, eta zatiz genuen jartzen hori. Eta festatako programa barruan zatuta, jendeak oso erantzun hona. Bai. Gainera kanpoan dagoen giroarekin da bota duen erantziarekin ez da? Etxean asko botako, zaparra parea botako. Momentuko abintzat bai. Bai. Orain ze, Xalton pelotari gabe, zer nozko bizimodua? Ze urteak egin dituk, ia berrogei ez baino. Bai, berrogeita lau. Berrogeita lau pelotan. Bai. Ondo. Eta tarteka tentaziri bai, etortzeko edo? Bai. Entrenamentu eta ikustea, eta etortzen hau, eta partidu dituen ere bai, eta ez da nahi. Baina izan duguna barreratik, ez da? Bai, kanpotik. Barrua sartu ez gaizki hartzen dira. Aholko matematikak eta gaizki hartzen dira. Bueno, orain partidua Xalton ja promesa mailakoa Oierribar luzea, horre telebistaz jarraitzen ari arraro egin zaio, guri egiten zaigun bezala, beti izaten da pelotarietan gerrikoak markatzen duela kolorea, gerriko gorria Oierribar luzea dauka, baina arraro egiten dena da kamiseta urdinarekin, bere klubeko kamiseta dauka, lapekekoa, baina arraro egiten dena urdinarekin ateatzean. Bai, arraro egiten da, bai.
Baina uste jat Lazkauko kolore diela, Akorde bakarra dute. Urdin eta txuri dituela uste diat, gaizkiz paleman hau. Ni nauk goatzen, hori kamisetak marra gorri du nahi ikusik, ez nauk goatzen. Bueno, damen Xalton, ze esperatik partidu honetan? Jode, gara bateko Biblian bezala, ez? David Golieten kontra olako zer ez? Erakostaldi handik eman dizkiek astearrako eta potentziala ikaragarri zeuke. Beri honetik ez palin badateatzen. Eta hor botileroa nahi zeuke eta nahiko soketatzen dik. Eta bi urteko aldeaz gain, kilotan aldea handia zuen. Eta behin nabarituko dek emate pelotan jotzeko garaien. Meretzi urte dauzka oraindik, laster egingo ditu hogei Einaute Lizeagak. Urrian 29 egingo ditu eta Oiarri Barluzea urritzu horrek 18 urte dauzka. Lehenengo partidarekin bukatzeko gero gaineri tokatzei txapela matea, txapela jartzea. Bai. Harritu nizena izan da, zenbat tanto klasiko ikusi ditugun. Botera zenbat sake erantzun dituzten, eta botera zenbat jokatu duten. Biak aurrelariak izan da. Bai, kadetetan ala izatek, normalen ala izaten. Nakio kadeten pelotak ligero izatek. Opaino 10-15 gramo gutxio ditu. Eta bizi atatzen dek eta azkar atatzen dek. Edade hortako uhituta dauden antzako. Bazarek espezialista dienak, sake guzik aide hartzen dituena, baina gutxi. Edade horten gutxi. Xalton Zabarla, eskerrik asko, eta zorionak urte asko hautan egindako lanagatik. Ez da gizea asko inaki, eskerrik asko egin. Ekaitzekin jarraituko dugu. Hor joango da Xalton bere lagunekin eta familiekoekin oraindik falta diren bi partidok ikustera. Eta ekaitze Saralegi hementxe daukago berriro prest. Neroketaren ingurukoak komentatzeko. Jon Uria epaileak ja finalontako pelotak ematen dizkietenean pelotariei hoiekin aproba dezaten. Badena prest, ekaitz, ja bigarren partidurako. Bai, dauan behotzen. Xaltonek esaten ziaken lapkeko kamiseta hori dela, eta segurunik hori bakarri dutela, urdina eta txuria. Behan kamiseta, bai. Narritzen izan da, igual gorria ez izatea, ezta. Baina, bueno. Bai, nime lapkeko ikusi izan ditut, urdinegin, beti urdinegin ikusi. Hor, pelotako arautegia kala dio. Egi da, garo, atxeulak herriko gorri eta gaineko... Betik kolorea garrikoa markatzen duela, baina... Erremonten ere ikusten genuen, inoiz kasinoak antolatzen txapelketan, batzuk kamiseta beltza eta besteak gorria. Kasinoko koloreako izirelako, baina beltza zeramanako garriko horrein zuen. Txapa irera berzeinek ateratzen duen lehenengo sakea. Urdin. Einau Lizeaga sakera. Eta behotze baren ikusizko sake batzuk eta haze ziba ematean. Bai. Hemen kadetetatik alderatuz pelota bide honez bizka eta hemen pelota beste hotxala dukea. Beste ibilire gehiago eta Lizeaga asmatzen bau. Haze gorputza dugan, gaitz? Da muti egin eta asmatzen bau. Metro 82 uste daukagula. 83, baina berdin. Bueno, guk korrimetroa martxan. Einautek Astigarragako txapelketa irabazitakoa, egiakoa ere bai. Ibar Luzeak masterreko promesa mailan Kaiolakoa ere lortu zuen. Bergara iria, Lezamako promesatan. Bueno, tanta jokoan da gure korrimetroa martxan. Ezkerrez airez Ibar Luzeak, Lizeagak ezkerrez airez baita ere. Ibar Luzeak ezkerrez ebotera. Lizeagak, lautik. Ibar Luzeak 5. kuadrotik. Boleaz, ez du ondo jo.
ezkerrez airez jaso Ibarluzeak, atzera Lizeagak, hau da lehenengo tantoa, Lizeagaren pelotaka da atzera indartsua, Ibarluzeak ezker boleaz, balekoa, Lizeagak atzera, Lizeagak atzean jarritakoa eraman Ibarluzeak, Lizeagak ezkerrez, lehenik ezkerre majo du, Ibarluzeak ezkerrez, Lizeaga bostetik, loian baino barruan, Olako tanto asko zitu ingo. bai, lehenengo tantoa izateko, elkarren berri izateko, Bai, uste. aukera ederrak aitz. Behotuko dira uste. Haze tanto. Ara, Zabalean Ibarluzeak moztuz, tanto bikaina egin du. Eskuidi, joio, eskuidi, ez azkerrak, azatako manio. Bai, ederra egin du. Esan dugu hemen amezketako txapelketa hortan, finaletaraino iristeko, Ibarluzeak jokatu dituen partiduak ondo irabazi dituela, Zabaleta beheratzen oso zuen, Leonete 2an, Oian Etxebarria 12an, Okarrez Palimanago Oianek min hartu zuen, bai, min hartu zuen partidu hartan. Eta arazoak izan ditu eta 18 egunez, antiguan jokatu gabe egon da, eta ez bakarrik jokatu gabe, geldirik. Eta esaten zian egon gunean, bai, bezperar egintzula proba eta bai asko amontzela baino. Justo emitxe lezinatu zen Ibarluzearen kontrako finalerdian. Lizeagak gehiago sofritu behar izan zuen, Aranbarriren kontrako, Asturiaren kontrako 22 eta 21 irabazi zuen eta... Partidu ikusi nun da hori nola atea zuen. Gaitu nagorkun, egunez izan. Aranbarri 21ean gainditu zuen eta Rekalderi 22 eta 15. Eta markagailuan berdinketa. Sake airez erantzun du Lizeagak eta gero geizki egon da aurren Ibarluzea markagailuan bana. Lizeagak eman itxeo eta gero pelota eskotan behera egintio honek eman dago eta zuzen etortzen da arrisku ikreak. Einau Lizeaga sakera. Astigarrakokoa, Mundarro elkarteko pelotaria. Hor da, Zabalean bote egin. Sake azpitik eta luze ateratako airez erantzun du Ibarluzeak. Ibarluzea berriro eskuinez, Zabaletik. Ezker Lizeaga. Ezker zindartxo atzeratu du Ibarluzeak, boleaz eraman Lizeagak. Ezkerrez etxekoan. Jaso! Einautek, jasotzea gutxi ez du tanto egin du. Ibarluzea ondo ailegatu da pelotara, jokaldi egin izan du, baina pelota horrek txapa bete-beten hartu du eta inot markagainen horretik 2 bat. Eta baina ez tanto uzik, bi erabat titularriaten, urpero, eman, azkarra idi jokatzen da... Azta ritmoarekin ari denek. Bai, dena isoltatzen da... Eskolan bi gozakaitze bai. Ia lurretik jaso du Einaut Lizeagak pelota hori. Behar dejada bota urrea eritea eta... Hor da Einaut. Oraindik 19 urte, urrian beteko ditu 24. Urrian 24ean. Biparetekoarekin atera du sakea, eta airez erantzun Ibarluzeak. Sake xelebea, Bai, baina intentzio... Agia behar hartarako ere. Intentzio duzi. Bai. Ezkerrez Ibarluzeak. Sotamano zazte pelotaka da jarri beratzen Lizeagak. Ibarluzeak eraman Lizeaga beste aukera bat, ezkerrez biparetaka, bikaina. 3 eta 1. Gani uste bizkeat lasaio jogatu dugula, ikustea horre bipareta eta ikusi da, lasaiaren golpea hoi honen ia zazpeina botau eta goze aukera etorri zaio. Behar aurrea jutea eta go presaka. 3 eta 1. Amezketako txapeldunen txapelketako azkena. Iraota oro bidez ikusten ari zerate eta hemen lan bikaina egin dute hortarako Manes Crespo, Manes Alkezar eta Josu Artolak. Eta noski gurekin ari den Ekaiz Aralegik ere bai. Saka Einautentzat. Ordoa. Laugarren kuadroan bote egin, saka luze ateratakoa. Ezkerrez airez, ezin. 4 eta 1. Eman itxeo Saka egindako lehena. 4 eta 1. Inaute sake ematen bai eta parete ezten bau oso zaila bueltatzen.
Azkenerako pilotalekoa betekin zaigu, jogin, Ekaitz. Bai. Txure Goikaldean utxuneren bat bada, baina kantxa beteta eta hor pasilan ere bada jendea. Atxune, ebitzapeko horrek, barruak Bai. egin den. Sakea Lizegak, Zabalera atera du. Jaso Ibarluzeak. Lizegak aukera ezkerrez atzeratu. Boleaz ezkerrez bikain. Lizegaren pelotaka da. Ibarluzeak ezkerrez aire zeraman. Bai, Ekaitz. Ez dio, sake bat berdine jotzen, Bipare eta beste eskubia. Abilia da egar urterako. Lizegak aukera zalantza izan du biparetakoak txokora azkenen atzean jarri du. Beste aukera bat, indartsu buruz gainatzean. 5-1. Ego hain, errexai da dominatzen, guztia gehioa da, golpez da. Gaur ematezun biparet egin behazula, baina moztu indio eta oso indartsu baina. 5-1. Oier Ibarluzeak askatu den, lehenengo atxedena. Berandu iritsi denari, gure emakizun ontara, gogoratuko dugu. Sakea 3 mailatan 4-4 gainditu beharra dutela. Eta gero pelotari bakoitzak 18. tanto bitarte 4 atxeden hartzeko aukera duela. Eta 18tik aurrera atxeden bana hartzeko aukera dutela. Eta berandu etorrien horri gogoratuko diogu. Lehenengo partiduan, kadete mailakoan, Igor Nazabal, 16 urteko beteluarrak, Julen Etxaniz, 15 urteko Azkoitiarrari irabazi dela 22 eta 11koaz, markagailuan Azkoitiarra 5 eta gutxikoaz aurreratu ondora. Eta Sakearekin, Nazabalek mina handia egin diola, 8 Sakea Lizeagarentzat. Momentuz Sakearekin tanto balortu. 4-1. 5-1. Ordaino. Intentzo guztiarekin Sakea Zabalera. Bota gazarrean Jose Ibarluzeak. Biparetako agirrizte egin du. Bestalere zailatzeko narrapazea. Baina ez du barkatu. 6-1. Asko sakatzen ari da, Ez da, erresa eskubia sakatzea eta gaina eman ite diot. Bai, eta biparetako bikaina. Bai, Ibarluzeak ez zuen inolaz ere irriste egin gabe ere zuen pelotori harrapateko, ze txokorako bide hartuta zeukan da ja inolaz ere zintzen bide hartzen. Sakea Lizeagak 6-1 bat eta gutz galtzen hasi da eta 6-8ko partzialarekin. Sake luzea ezkerrez aire Ibarluzeak erantzun. Ezkerrez batera Lizeagak. Ezkerrez ozotaman azatzen Ibarluzeak. Ezkerrez agirez eraman Lizeagak. Ibarluzeak txokora. Bodera Lizeagak. Zapagain eman dutziz. Ibarluzeak eskuinez. Boleaz. Zabalera baino. Kantxa ardi utzi Ibarluzeak orain atzeratu. Lizeagak ezkerrez. Ibarluzeak botera. Lizeagak lautik. Ezkerrez. Txapagainean ona izan da. Ibarluzeak atzera. Ezkerrez ere zeraman Lizeagak txokora Ibarluzeak bere burua saldu du. Arazoak, pelota eraman. Ezkerrez Zabalera, lerrekin da bukatu berute biak, Ekaitz. Tanto gorra ide. Ezin. Hau Lizeagan zaure tanto gorra izan da. Bai, bientzat. Azta ritmarekin ari ziren. Behatzen hau tanto hau Ibarluzeak. Beti dioguna, Zu Sakea, zure pelota. Sakearekin dominatzen haste hori. 2-6. Golpe handio edo, Lizeagak eta asko defenditzen Ibarluzeak. Oier Ibarluzea saskira. Hone partio askotan egin du, segi eta igual kontrario amatezula gehiago zala eta alare segi eta behar atea partio guzti. Utiko horra hau. Sakearekin Lizeagak tanto bat. Zendugu kamiseta urdina soinean izan arren Oier Ibarluzeak gerrikoak horria daramala. Gorriz jokatzen ari dena bera dela. Gorda horretzako pelotaria ezkerra. Laguaren kuadran bote egin, Sakea atera.
boleaz erantzun Lizegak, ezkerrez Ibarluzeak. Biparetakoa ez du bateri ireki, ezkerrez jasoko ote du ez. Oso behartuta jarri Ibarluzea pelota hartara, ezin jaso. 7-2. No, sake vuelta, hace bolea eman dio. Hore, atzeaka, pelota. 7-2. Eta Lizegak lehengo pelota askatu dio Uria epaiari. Honekin ere gauzak onerako nire ustez nola aldatu diren, leheno pelota bat probatu, beste bat probatu, zure garaian. Bai. Denok egiten zen dut eta den hori ondo irutzen zitzaiguna, baina orain hori ez denuke onertuko. Egaitz. Egi da, hartu pelota, fonte xen jo, ez probatu. Kontrari iraman, ura utzi, beste bat hartu. Hola, joko azkartu jaz. Tanto jokoan 7-2 Iñau Lizeaga irabazten bere pelotak atzera. Ibarluzeak ezkerra zaire zereman. Iñaut, kantoa dominatzen dira. Indartsu atzeratu, arrimatu. Ezkerra zaire Ibarluzea justu eraman. Atzera berriro buruzgain pasako ote du. Urtze egin dio Ibarluzeak buruzgain pasatzen. Eta beste tanto bat aztekarragakoak egin duena. 8-2. Oso ondo tanto ondan, denat guitu ira dominatu eta ezkeneko buruzgain. 8-2. Segitandoko aldea. Partiduko alderik handiena. 6-1 bostekoa zuen, orain 8-2 6. Lizegaren zezake. Zake ardi-ardiratera du. Ona izan da Ibarluzeak irez erantzundakoa Ibarluzearen bolea, goian baino barruan, hau era justu goian, orain atzean aber, Ibarluzeak eraman, Lizega tanto osoa dominatzen ari da saketik, ezkerrez atzeratu, Ibarluzeak eraman. Lizegak etxokora, Ibarluzea jaso, honek ere txokan utzi, jaso! Hau da tanta dijo, tanto Ibarluzeak egin dezkenean. Hiru pelota segidan ekaitz, justu txapagainan utziz, eta azkenean, Oierri Ibarluzeak hortxe zabalen egindako. 3-8. Bai, Lizea, etxokon padaren duen Ibarluzeak dejada egin gutatu dio eta azkenean behalde. 3-8. Nik ustea mutil gogorra ala Ibarluzea, tanto guzik Lizea dominatzen ditu, baina inin behar hauge Lizeak tantoa. Pokita izan hortxe, hiru lau pelota segida, justu txapagaina hartuz. 3-8. Oiarrek pelota aldatu eta sake ateratzen. Larrunarri pilotalekoa dena bete zaigula ba. Eta posten gara. Pilotaleko edarra, soinu bikainikoa. Zutik ere hemen behekaldean beste berrogei tamarren bat lagun badira, gaztean ere bada jendiri, beste berrogei bat lagun bai. Sake atero di Ibarluzeak ezkerren zairez erantzun Lizeagak, txokoan utzi bere burua salduz Ibarluzeak, orain boten azterren ez jaso, Iñau Lizeagaren zat beheratzi da ireko. Lizea ondo itxatxo, ez du gozatu, baina eman itxio eta gaineatuko zaio. Beheratzi eta irua. Neurketa hasi zaigula, 15 minutu. Atxeden bakarrarekin. Lizeagak bere pelota askatu dio epaiari. Uriak Ibarluzeari hemen. Hemen aurreneko partidu zortzina eta jundi, baina hemen behatzi eta iru jozte, baina tanto oso gogorra egin nahi, Hemen berdinketa bakarra banakoa, baina tanto gogorrak eta ritmoare askoz da handiagoa. Ritmo handiko, bai. Eize, bestean botera asko jokatu dute, baina aurko ez daude urtarako. Sake Luzea ateratako Lizeagak ezkerra izeraman Ibarluzea. Lizeaga botera laugarreko aurratik atzeratu. Oiarrak ezkerrez. Boleaz Lizeaga biparetako ez du bateri ireki. Txokora Ibarluzeak. Lizeagak atzeratu. Eraman Ibarluzean boleaz, ara. Zalantza izan du.
txokora botako zuelakoan, Zabalera botatzea erabaki du eta zuzenean Txapazpira bota du. Bai, ni Lizagak ustea, egindako gutxekitea, 4-9. azkenen momentun, gorputza egin diola kanbioa, Ni uste txokoa nahizula, baina azkenen momentun, Bai, keinuagatik hemen Bai. dago errepikapena, golpe azkenen, ala ematen zuen eta azkenen azkenen momentun, momentua zuzendu du. Ez ondo zuzendu. Hala, ekaiz, errifa daukagu. nahi itzaitu gatu, ez eta hartuko. Ni bai ditu boleto batzuk eta biletu dut dugu. Tokatzen Askotan ez dut- disimulo bat, bazpare. Bai, ez tokatuta nahiago. Ze, Ez, tokautu, bazpare. bai, Mai azpina gutxita. 306 6.070 Justegi. kale. Bai, horti libratu gara. Ez da bazu diozuna, tokatu ez dira disimuloan. Urdai azpiko ederra izango delakoan, ardo botella eta guzti. Eta gero... Obi esok gandako herri honetan, esik erasai. Eta Jokin Artunaren kamiseta bat ere uste badago gara, zuzketan. Dena etortzen da ondo antolatzen jantzat, Ba, eta beti ere, Sarrera ondo, eta nomaitetik xos batzuk atera azkero, zer esanik ez. saltxa ematu beti, arrotien Bai, bat, txoixon bat, jarrita. Eta gero urte guztiko lan agoten da hor, eta... Ez da, erresa izaten bena, hostietan da, laun batetan da etorri, eta... Hori guztia txalton ez lan egin zuen, eskotan bakarri, eta... Bai. Hostietan da, guen, gaur bai, jendea tope ikustea, eta bestetan berriz... Eta nego horra izaten dela. Bai. Sake Ibarruzeak bolea zerantzun Izegak. Ibarruzea bosgarreko agrotik, justu ona txokoan. Izegak atzeratu Ibarruzearen bolea, Izegak sotamanoz atzeratu, ezkarro majo, atera pixka pelota, Ibarruzea airez, Izegak Zabalera, orain bai asmatu du, Ibarruzea negonda arro pelota, boleak Izega, txokora eskuinez Ibarruzeak, tanto! Bost eta beratzi. Eta haude tanto gorra, Haude... Bere eskutxarrekin izango dugu, eskuinez txokoan utzi du, eta ondo lortu du tantoa. Bosta beheratzeko. Ondo gozatzeo eskubikin, hor... Bai. Zune oso berrisa, baina... Bost eta bederatzi. Hemen Uriak epaileak arazorik ez dauka mopa pasatzeko. Lasai, jo, Lebukan badekizu bakaikoarena. Eta Joseba Lezatako garatzen zigun, baina Ibarren Julian Rategirekin, alaxe, orduan Permari diendo epailea eta ez zuela jasoko eta ez zela pelotaren bila joango eta, bueno, azkenerako joan egin da. Ikusi bai, lehenko bakaikoa Bilbo, Bai. esate ziola, Hemen diferentea da, hemen ez da pelota, baizik eta moparena, baina moparekin ere pasatzen da. Epaile batzuk esate dute, ni ez nago mopa pasatzeko. Bai. Antolatzaileek edo enpresakoak edo pasa dezatela. Eta pelotarekin berdin, ni ez nago pelota gazatzeko. Hor. Gueza txintxua gu, lasai egin du. Ba, ez da zerre pasatzen azkenerako. Ez. Gaiz. Profesionaletan izintzen naiz. Hemen, Jaialdi antolatzen duena, profesionalera eta jarri ezatela nahi dutena. Pelota biltzeko, mopa pasatzeko nahi dutena baina. Hemen ezberdina da. Zartzen bat ima da ere zuetako bat, ez da zertzere pasatzen baina. pelotari eskertu jo, lehenko deskantzua da egin. Bai, da. Tanta jokoan da, bost eta beratzi, Ibarluzearen pelotak adatzera. Izegak Zabalera mozu. Ibarluzeak lauterritik. Izegak, minik egin gabe, atzean jarri. Ezkerrez airez eraman Ibarluzeak. Ezkerrez airez Izegak. Airez baitera Ibarluzea. Bolea ze txokoan Izegak, ez du asmatu, Ibarluzeak ere txokoan. Dominatzaile garbirik ez dago. Botela zerrean Izega. Botera Ibarluzeak atzeratu. Boleak Izega. Ibarluzeak aukera, boleaz. Gaizki. Aukera no zeukan da, gaiz. Boleaz galdu eta 10 eta 5 Izega horretik. Ja, esaten, gaude tanto gorra ino eta ganek autare, bai. Nizte, hankaildein txokon utzi nahi zula, baina ez zauke... Eta Lizega mutila hundi da, baina arte nintza fisio eta oso fresko guztea, Eta hain hundia izateko arra zibiltzen da kantzan. Bai.
txoko bat ondo aiatzea, eta Hamar eta bost. Jokin nintzen duten bagaur, egoi barren ez, ja gero da, Ikastolako pelotakoan, bai. frondoi berezi eura ere. Gustatzen, han jokatuko lituzke hau zuen, hogei bat. Ez, zortzi kuadrokoa, zortzi Bai, terrikoa, holako bat, ez da? holako bat. Sake Zabala eta edo Lizagak aire zehantzun Ibarluzeak. Lizagaren pelotaka arroa. Bolea zeraman Ibarluzeak. Botera eskerrez Lizagak, eskerrez airez Ibarluzea. Boleaz eskuinez Lizaga. Ibarluzeak Zabala botan eta ardian utzi du. Lizaga orain dominatzen atzen jarritako pelotarekin eta tanto. 11-5. Tantoko lehenengo aukera garrian da aprobetxatu. 11-5. Bai, Ibarluzek kostatzen ez edo tanto bukatzen. Ezkerra normalen hor eskuin hartzeuen da bipareta hori, baina beti txokaldea botatzen eta Lizaga hor pixka gerri esartzen baino atzen hartzeu. 11-5. Kanek gauz ezkiola esate joan nahi. Naia gaur gauko emaile botei lanetan. Hori ere motil bikaina, gaitz. Bai, hor apetit joan nahi gobik. Mairako laguntxarrak. Kontrarioak maian. Saka Lizeagak Ibarluzeak erantzun nahi da ezkerrez. Botera eskerrez moztu Zabalera Ibarluzea jaso, goitik ere libratu du. Lizeagak airez dominatzera pasatzeko aukera doka Ibarluzeak. A ber, eskerrez biparetako ona da eta tanto bikaina. Bai. 6-11. Zaizuten, eskerrako gartzen oso arriskutsu izatek eta joantxe botau. Eta perfecto hindu ez. Justo holago gehiago bota gazkula. 6-11. Aldea bada, baina Eta izan da muti oso gogorra bat, eta segiteu. Pelotariek badakite, ze pelota dituzten eta Uria epaileak 3 behatzekin adirazi du. 3 zenbakidun pelota okeratu duela Oier Ibarluzeak. Ze alde ikusten duzu dekagiz, batak eta besteak erabiltzen dituzten peloten artean? Lizean apixka bizixoa iruditu dela, baina bueno, ez da holago diferentzik ez. Dute pelota egarra eta bat aipatu nuke hotxa hau gara, frontoion da egi izan frontitxek eta egarra eusketa pelotan hotxa ikenean. Ibarluzea sakean, atera du kontuz tanto, sake bikaina. Bai, behar egin nuki. Bosgarren kuadroan zegoen Lizeaga, aire sartzeko txarra, botera sartzeko txarra. Oso azpitik ateratako sake izan da, 7-11. Sakearekin egindako lehena, Ibarluzeak. Sakez beste bat egin du Lizeaga. 7-11 gaur Amezketako Larrunarri pilotalekuan. Pilota oro Amezketako txapeldunen txapelketako azkenak finalak eskainiz. Lehenengoak gogoratuko dugu, Igor Nazabalek Nafarrak betelukoak irabazi diola Julen Etxanizio 22-11koaz. Eta oraindik ikuskizun dagoela alde ederra izan du. Lizeagak beretzat, baina kontuz, bigarren tantoa segidan lortu duelako. Oeger Ibarluzeak eta 8-11. Eta lehen bazterrea sakatu piston sakea eta oan beste aldea, ez? Bai, Zabalera. Ebatzen genuen Lizeaga zeidu ahi dituen sakerako, baina Ibarluzeare ondo moldatu da, ekaitz. Bai, azkeneko bisakeo ikaini izan di. Hor da bier. Sake atera du, Lizeagak eskerrez airez justu hartu du pelota hori txapa gaina. Txokoan utzi Gerrak eta tanto. 9-11. Eta bain deskantxo eskatu Lizeagak, ondo eskautakoa. 9-11. Ibarluzeare guain konbentzitu da bisaka hona joio eta baina hau etzun errexea, baina dejala bota jo eta ondo ino. Eta kontuz esan berko dugu, ez da, jakin ze, ekaitz, alde ederra izan du, horre 8-2koan 6-tantoko aldea, 11-5koan 6-tantoko aldea, baina 2 tantora etorri zaio kontrario eta sakea dauka.
Ba, eta nik golpezta ikustea gehiago ala ez, baina Lizeak egin dituen tanto kostata egin ditu, esan ez dut, tanto gogorrak izan die. Eta ikuste Ibarluzea jokatzeko daula, eta Lizeak ibatzin egau, behar egin berkula, lana. Eta partido gogorra dikola, 26 minutu. Ba, eta... Manamonerako eta bi atxerenekin bakarrik bada nahikoa. Ba, eta batu ritmo esan nuke ez. Azkar gehi jokatzen, tanto gogorrak, eta hori bilean abagigu hankak pixatzen jute hila, eta ikustea ez, behin mutiek ondo preparatu daude, eta posta mateu. 9-11. Sake abierrentzat. Urretxun jaiotako, orain 18 urte, baina Lazkaoko Lapke elkarteko pelotaria. Sake atea du, Lizeagak ezkerra zerantzun. Ibarluzeak ezkerra zarro zabalen barruan izango da, bolea sartu da. Lizeaga, ezkerrez Ibarluzea jaso. Lizeaga boleaz diparetakoa kanpora. Hotzeago ikustezan, hori ingo zula. 10-11. Ibarluzeak uste doain arteko pelotaz luzen hauan joula, 10-11. Sake Ibarluzearentzat. Arda Baier. Sakearekin bitanto, bia segidan, 7-11 eta 8-11. Eta haren beste bat, berdinketa. Partideko bigarren berdinketa ekaitz. Gana egon dira 11 daude. Ibarluzea asmatzen baina. Bai. Azken 5 tantoetatik 3 sakearekin. 11 eta 5 o 6 o 0 hundi, 11 eta 5. 11 eta 5. Azken 6 tantoa segidan. Opari handi egin gabe, esan zut, Lizea bota audita eta kanpoa, baina saketi asmatu induta. Hor da Baier Ibarluzea. Hartu abaila, laugarren kuadroan bote egin. Sake atera, Lizeagak erantzun, Ibarluzeak aukera, gantxo zabalera, tanto! 12 eta 11. Sondo baina Ibarluzea, Aspaldiko partez aurretik, bat eta utxekoan egun da aurretik ekaitz. Arrezkerozik beti atzetik. Eta bai, Zazpi eta utxeko partziala. 9 eta 11. Eta rematea komentzitu da. 12 eta 11. Sake Baier Ibarluzeak. Hor da Baier. Partioa gara ikusten hau, ritmo handiko eta... Laugarren kuadroan bote egin, lautik laua gainditu beharra dago. Lizeagak ezkerrez ere zerantzun. Ibarluzeak ezkerrez otamanuz bikaina eman, boleaz Lizeaga. Ibarluzeak laugarren kuadrotik, gogor berriro ere. Lizeagak goleaz, botere Ibarluzea. Ezkerrez. Lizeagak zabaletik, laugarren kuadrotik. Ibarluzeak ezin. Irutarrian Ormaren kontra harrapatu du pelota. Etzen errazena. Eta partidiko 3. berdinketa. 12. Ja, jo, ondo sartu jo. Ez aiezu. Uste Lizeak beste pelota matea gaur. Honek ere eskartuko du, ba. 7 eta 8koarekin egitz kontrarik egin da, ja, bueno, zurea. Eskarrik asko, Uria. Epaia adieraziz, bi zenbakitun pelota duela. Ze ikusi baldo kaso ekaiz, pelota jartzerako? Ez. Pelota belokik eta jartzik jo. Normale belokik eta jokin, haitu oin arte. Jokin partido bokatu propietario da gaur. Bueno, biak jokatu jo eta guti finean, así que
Oan gaina festak hemen pasando, bera hemen pasan bizia eta aman etxea. Bo, hemen hotxa hundi gixan barra. Sakez Lizegak egindako bigarrena, 13 eta 12. Sakez Lizegak 2, Ibarluzeak 3. Eniot, pelota Ibarluzearen eskutan. Hernan eta Eniot. Lasa, itzetio honen anaia ginen, pelotari lasaia, lamote bitzat. Hor da. Ega bote erraro atera zaio, Ibarluzeak erantzun. Lizegak eman, Ibarluzeak ezkera irez. Boleaz Lizega bikaina eman dio, lauti jaso Ibarluzeak. Lizegak 3 terditik, ez dakiz egin izan duen hori ez. Txokora Ibarluzeak, ezker Lizegak dominatzen dira aztekoragakoa. Bolea, Zurretxoarrak ezin, 14 eta 12. Gozatu ezkerrak egin. Aurreko aztu gozatu, baina hori bai. Berriz deskantxo. 14 eta 12. Gainita, 3 tanto segidan Eniot Lizega daramatzen. Eta honen ondoren, nagusien mailako finala izango dugu. Iker Egekuren Azpeitiarra, Julen Azperekin profesionaletan dabilenaren anaia, eta Josu Igoa Etxarrikoa. Euren azken hilabetetan ondoen dabilenetako bat. Mailabiakoa irabazi zuen, Zumaian finalaritan gatu zuen, hemen noski finalean dago. Antigon izan zuen, Zumaian dago finalean baita ere. Oso partidu gogorra jokatu zuten egongoan, ia 800 pelotak adakin eta Antigorako baja izan zen, baina azken hilabetetan ondo dabilenetako beste bat. Bapaino gehiago dabiltza ondo, uste da urten hemen promesatarako zenutela aurrenaz, Ez dakit. Bai, eta gero batzuk mundiala direla eta egin artean eki Ribarria da, bueno, bai, zailkatua zegoen eki final erdietarako. Eta gaur azten dira, okerazpaldimean nago munduko txapelketak, ez da? Bai, esango nuke? Bai. Gero irakurtzen eki bitzen. Ba hori dela eta azken orduko inkorporazioa izan da Iker Egekuren eta gero 3. partian izan da. Zaka Lizegak, atzean ondo jarritakoa, Ibarluzeak erantzun. Lizega Zabalera ederki. Zaka erresto eta azkerre Zabalean ondo moztuz. 15 eta 12. Sondo junda baina, sakeare ona. 15 eta 12. Eta 12 eta 11 galtzen jutetik. Bai, lau da guz. Beti zaten duguna, boladaka joaten da askotan manu-manukoa, horri izan du bere bolada eta hundia, 7 tantokoa, Oierri Barluzeak. 5 eta 11 galtzen apotetik, buelta mandi 12 eta 11 aurretik jarriz, baina azkeniko lauak orain Lizegak egin ditu. Ara? Pareten sartu zaio. Bai, Ibarluzearen sake erantzuna oso arrimatua joan da, eta 3. kuadruan horman bete-betean sartu zaio. Lizegak behazpuntekin gainera seguru ni hartu dela hor, baina tantoa Ibarluzeak egin. Berriz aldatu gula pelota. 13 eta 15. 3 zenbaki dira. Guri esan pelotak ez digute gehiagik adierazten, berdintzaigu bat azaten baldin dute 2, 3 edo dago, baina epaiak esaten dikunezkero, komentatu dira. Zait iruditzen alde handia honik, Eta zuen Lizega nahi bat pixkiat bizitxoa, baina. Ibarluzea saka ateratzera. Atera du, boleaz, Lizegan erantzuna ederra. Txokora Ibarluzeak. Ondo llegatu da Lizega eta azze pelotak alajari unatzean tanto. 16 eta 13. Zer reza llegatu duen. Bai, azkar junda. Ez zegoen barkatzekotan. Txokor utzitako pelota hortara joan da. Eta eman egin dio. Eta ezkerrez bikaina eman dio. Eskuinez bezala ezkerrez nola astintzen duen pelota. 16 eta 13. Partidu gogorra. 35 minutu. Eta egin beste minutu batzu bai.
laugarren kuadroan. Botegi, sake atera, erantzun Ibarluzeak, Lizeagaren bolea, ona da, indartsua, jaso Ibarluzeak, boleaz Lizeagak, ezkerrez Ibarluzeak jaso, Lizeagak txokoan, ondo jaso Ibarluzeak eta berak egin tantoa. Ez zaio atera berak nahi bezala, errez ailegatu da Ibarluzea pelota hortara, eta atzean egin du. 14-16. Ondo Ibarluzea, segite honek eta lehen esan da mutil gogorra irutzi zari dela. Eta Lizeak Ibarluzea hau lan hain beharko, 14-16. Bero egiten duela, Bai, eta oain nahiko ondo, goizen... Ziren temperatura gatxiko zuela, baina agian gatxiko zen, baina... Goizen askoz, goizen pasan hor, asko behotzen zen. Aizea ere, pele-pelatea, eta... Saka Oier Ibarluzeak, Sakarekin 3 tanto dara matza, Inaur Lizeagak 2. Ordo Oier. Sakarekin 7 eta 11-koa, 8 eta 11-koa, eta 11-anako berdinketako. Sake zekindako irurak, galtzen ari zenean egin ditu. Lizeagaren sake erantzuna ona, Zabalera. Ibarluzeak eskuinez, ezkerrez airez, Lizeagak, Ibarluzeak atzeratu. Bordeak Lizeaga, Ibarluzeak ezkerrez atzera. Lizeagak eraman, Ibarluzeak aukerako pelota txekora. Lizeagak jaso beste aukera bat Ibarluzeak, Antxo Zabalera, tanto. Ja hor nekatu da zegoen Lizeaga, 15 eta 16. Aklara, oso ondo joatu dio. Eta bukaera zino, Asko mugiarazi du, ekaitz. Txokoti Zabalera, Zabaleti txokora, eta azkenerako nekatuta llegatu da, eta pelotari harrapatuko zuen ekatzen. Eta horako mutile eta nola txokoa iztean, Zer, Lizea... Zer den gaztea izatea, Oide bai. Zura llegatzen zen, Gazte izan ginen, bai. Saka Oier Ibarluzeak, 15 eta 16. 3 berdinketa izan ditugu partiduan, bana, 11-ana, 12-na, beste bat izan gote dugu, Oierrek hori nahi, ordoa, Saka ateratzera. Saka atera du, boleaz, Lizeagak. Ibarluzeak botera kantza erdian ezkerrez, arrimatu pelota. Lizeagak lauti jaso. Ibarluzeak ezkerrez aire ziruteritik, Lizeagak ezkerrez. Ibarluzeak txapagaina moztu, jaso Lizeagak, Ibarluzeak, ez du ondo jo, arro utzi dio Lizeagari, ezkerrez Ibarluzeak Zabalera, barruan ote bai. Lizeagak eskuinez kanpora. Nekatu eta itxia, Frontiseko txapa vertikala jodu, 16-na. Zema pelota jotzen Ibarluzek, kolpeatia eta... 16-na. Lizeak falta dezkio atzeak ahak, nahi ustez, hola 2-3 pelotaz harra jota, dauken kostutzekin. Almazina. Bigarren zuzketa, zer genu? Jokinek amiseta. Bea eskatza hoena, Bueno, hemen ere kale egin dugu Hoi lehengoa izango zen, 6 bat 7 bat lehengoa numero saltzen. Bueno, pelotariak atzeenak isegitzen dute. 16-nako berdinketa. Partiduko 4. berdinketa. Eta sakea Oier Ibarluzearentzat. Sakearekin 3 tanto. Lizeagak 2. Partiduak 40 minutu erantzi hartu ditu.
Ardo botellak eta ordei azpikak badauka jabea. Amezkena ez gehiatu, noski. Zer da, mezketarra? Ez? Amaseina. A ver si se digo pelokik. Pelotaka da. Vale. Berrenda larogeita meretzi izan da. Pentsatu dut bat, pelotaka da kontatzen ari da. Ez. Berrenda larogeita meretzi lagun takiletik pasa direnak. Ondo dago, gaitz? Bai, ondo da, hau ikusteko gazteare bat da, eta masi urtetik beherako eta normalen ordaintzen da. Ondo da. Iruren laun. Bai. Gantxo bikaina? Bai. Lizeagak egin duena, 17 eta 16. Zenbak edun pelota. Ez da kokiltzen, hau hone botako berri zen. Saka Lizeagak. Laugarren kuadran zabalean bote egin, sakarraro atera du bene da, intentzio guztiarekin hori bai, baina txokoan jo du pelotak frontisakero ezkerpareta zabal datorriz, eta haren enbarazo pixka bat egin dio, baina hor Lizeagak ezintzun ezertzu egin 18 eta 16. Zen lako saka atera duen, Uztekaben harrapatzeko kontoria, baina ondo erantzun du Ibarruzek. Gara honetan sake egiteko. 18 eta 16. Lau tantora garaipena Lizeagak, 6 tantora Ibarruzek, zeinek irabaziko du amezketako txapeldunen txapelketa. Saka Lizeagak atera, arro. Bostetik Ibarruzek airez. Lizeagak ezkerrez txokoan utz. 17 eta 18. Zia gaizkio, beti gola ona izun gaina. Mazazpita, emezortzi. Euskia presaka. Bitzantoko diferentzia hartu nen. Eta jendearen zatoze partido, ne? Bueno, bestelare ala da, baina markagailu hastu dagoenean zeuk ere guztelako ikusten duzu. Eta daizta hau aparte partu oso ona iten edenik, txartxoa danen markagailu nestu joaztenen, beti emozio izateu eta mano eta betzet. Sakea gora erantzun du, 18. Sakez Oier Ibarruziak egin duen laugarren tantoa. Eta partiduko 5. berdinketa ekaitz. Bana, 11, 12, 16, 18 daude. Eta igoa ez azkeneko izango, Orain jak egin ez atxeen bana gelitzen zaio. Hor da Ibarruzea. Eta tanto. Airez jarri da Eño Lizeaga Saka erantzutera. 5. kuadran, baina ezin izan du erantzun. 19 eta 18 Sakarekin egindako 5. lehenengo aldiz. Arretutan nago Ibarruzeak ez dala behek ioiti ateatzen, segita. 3. aldiz jarri da markagailen horretik Oier Ibarruzea. 1 eta gutx, gero 12 eta 11, eta orain 19 eta 18. Oso konzentrauta eta berea ondo eta baki bestek gehiago emateko da, baina alare. Gogoratuko dugu, 6 tantoko arrenta izan duela Eño Lizeagak 11 eta 5. Eta horretik egon dela baita ere 16 eta 13. Osakea zen. Sakatik beste bat. 20 eta 18. Lizeagak azken deskantxu eskatu. Baina ezin du eskatu. 18 hauka batez. Baina Sakatik egin du. Lehen eskatu dut, Bai, baina. Dena balio. Badaukala eskatzea, baina Sakatik egindakoan ezin dela eskatu. Bueno. 20 eta 18. Lehenengo aldiz orain bai esango dugu egin duela, aurretik dijoanean lehenengo tantoa Sakatik orain egin du. Beste guztiak
atzetik joanean egin ditu Oier Ibarluzeak eta orain begira 20 eta 18. Berak inek izan duen alderik handiena. Bai, Aurretik egon denean, tanto bat ez, bat eta utxekoen, gero beti atzetik egon da, eta orain 20-18 azkeroztik, eta 4 eta utxeko partzialarekin, ekaitz, galtzen egon da 18 eta 16, 4 eta utx. bai, eta eta hartuta nago Ibarluzen nola... Eta azken 3 tantoak segidan zaketik. Bai, 18koa, 19 eta 18 eta 20 eta 18. azkeneko sake oso ona izan da, Sakea urretxu alarentzat. Hor da Oier. Zabalean 4. kodera bote egin, sakea atera, Lizeak ezin, Bai, 21 eta 18. Sakearekin 7 eta azken 4 segidan. Berrogeita 6 minutu partidua. Einar Lizeaga sakearekin 2 tanto eta Oier Ibarluzeak 7 azken 4 segidan. Hor da Ibarluzea. Sake atera, Lizeagak erantzun. Ibarluzeak botera, Boleaz Lizeaga, kantxa erdi-erdian pelota. Oierren pelotaka da, botera Lizeagak zabaletik. Oier Sotamanoz bikaina eman, Lizeagak Boleaz. Oier, 4. koadrotik ezkerrez, Lizeagak Sotamanoz. Aire zestu asmatu Ibarluzeak, orain dominatzera tortzeko aukera dauka Lizeagak, atzeratu. Sotamanoz eskubinez Ibarluzea, airez jaso Lizeagak. Ibarluzearen ezker bolea. Jaso Lizeagak, Ibarluzearen beste bolea bat. Kantxa erdian. Lizeagak jetxi, moztu. Jaso Ibarluzea, boleaz biparetakoa. Atzetik ondo ikusi dio guzti egin zuen. Ara, barruan Ibarluzearen pelota. Ematen zuen goian kanpoan behar zule izan, txapagainan utzi, moztu, jaso Lizeagak. Ibarluzeak txokoan. Jaso, hemen dauka Ibarluzeak partidua eta haze tantoa. Haze bukaera. Azkene ikaragarria. Haze bukaera. Hauxe behazun partidu. Oso nahasian joan dena, baina haze tantoa ikusi dugu. Bai. Normala zan, bukaera tantoan nekauta. Egira, pelota zaleak denak txaloka, zutik asko, xaldako eratik atzatuta. Lerrekin da bukatu dute, oraindik jendearen txaloak ez dira bukatu. Partidu bikaina. Lizeaga irabazten egonen 18 eta 16. Eta azkeneko 6 tantoak segier egin dizkio Oier Ibarluzeak. 48 minutoko partidua. Aitzakiare gabeko partidua, hau guztu oso hona utzi diguna ekaitz. Bai, partidua izan da hasi eta bukatu arte eta azkeneko tanto horren uste. Gerri gora indu tanto hori eta tanto zeak izan dira, zeak azkeneko tanto ontan zeak jotago baina normala, negauta zaten da. Partidua gara, pelota zalege eskertu doi, txalo, azkeneko txalo egin. Bueno, hor zaudeten ikuslei, esango dizuet, momentutxo batez uzten zaituzte dara, ze pelotarien bila noa, abertzeko tatzen diguten. Gurekin irabazlea, oraindik arrazaztuka, Oier Ibarluzea, zorionak. Ze partida jokatu duzu? Bai, partio oso gogorra.
uste baino gorragoa, nik uste bizitzak jokatu duen partio gorrena, eta oso pozik. Partean, nagusitu da Lizeaga, irabazen ez zaitu segeta batekoaz, kosta egin zaizu harrapatzea, ia amaiken harrapatu duzu, bentaja handiarekin ibilera, baina bigarren partean beste partidu bat izan eta bereziki sakearekin segoela kabina egin diozu. Bai, egia esan da, be hasieran bere joko egiten hasia, jotzen, golea kriston gora urte eta horrekin dominatzen hasia. Eta ni, hainbeste jendeekin da, ez da, pixka nervioso hasita, eta bueno, gero pixkanaka rekuperatzen du naiz, eta egia esan, banekin, sakekin minaita banukena, hor gehien bat pareta jotzekin, eta hortik fonda partida. Sakearekin 7 tanto, baina 4 tanto segidan. 18-nakoa, 19, 18 dena segida sortu dizkezu. Bai, nik uste hori izan dela partian klabe, ez? 18-tanak hortan, esan sakekin arriska hori marko ez, bestela oso nekautan egon da, tanto luze jogatzeko kasi imposible, eta orduan sakekin azerta dut, eta 22 baino. Desgaste handiko partidua fizikoki biok dena eman duzue. Bai zabalean, txokoan, atzean, asko hile behar izan da. Bai, mano-manok horre dauka ez, azkenen atzea, aurrea, zabalea, txokoa, denea jumar da, eta azkenen ondo. Oier, etxetik gertu partidua, amezketa festatan, pilotaleku aia dena beteta, giro honekin beste augusto batekin zoaz oraindik etxera. Ez da bakarrik irabaztea, hainbeste pelotazale, behin partida bukatuta gero, txaloka zutik ikusteak ere asko balio du. Bai, horrek asko balio, azkenen pelotare afizionatu die, frontoia etortzen den jende guztie, eta gehien bat urretxuko jendeai eskertzei dut, hemen desente etorri ala gure partia ikustea eta oso pozik. Partioekin bakarrik ez, baizik eta jendeakin eta oso pozik. Oier, zorionak. Bai, eskerrik asko. Irabazlea gurekin izan duguna, Oier Ibarluzea, 18 urteko urretxuarra. Ea ze kontatzen digun, Einautek. Arnez ez dut katorri zaigu Oier, baina lasaiago datorkigu Einaut, Arratsaldeon. Zaldeon. Ez dela posible izan. Ez, bueno. Partio nahiko gorra, eta nahiko bilak nahiko ondo ibiliga. Eta behar azkeneko hortan, behar gaurri hartu eta pasa, ez? Eta hola, xe. Sakearekin egin dizu mina handia azkenean, guztira 7, baina 18 eta 17 oraindik irabazen da hortzen, 4 segidak sartu dizkizu eta ezin bururik altza. Bai, ni uste, hoi ezkerra etortzeko ematekoa ziala, nik ematekoa restatzekoak eta, nekian gatik, eozeren gatik, txapa azpia gondia eta hoxe, naldut etxea. Eta ritma eman diazuen, Bai, bilak bai ez, bilak ritmo neko honian da azkarrien ibiliga, eta hoxe, eta partio politia. Ez da beti posible irabazea, gaurkoan finaleraino ondo ailegatu zera, pelota zalearen txaloak bintzat eskertzeko da dira, ez diote bakarri txalo egin irabazleari, biontzako izan dira partidu bekain bat egin duzuelako. Bai, partiduan hasieran igual bostat pixka ju naiz, baina gero behak sakia eta den hartu nian, hoxe paretxu jarri geha. Eta gero hortxe azkeneko hortan, hortaka da emindia, sake atzuk esan dezun bezala, lau osba sake hola sartizkia segido 3 bat. Eta hortxe, funda baina, zorionak bestiai, behar luzei da aurrea. Finalera jakatzen gatik. Vale. Atorren astean antikon ikusiko gara azkarrik Hori da, vale. Einau Lizeaga, orain atxeentxo bat hartuko dugu, amezketako irudi eder batzuk ikusiko dituzu eta berehala zuekin.
Ama nola zure belaunetan mindan dukazun artean utz nezazu zure bularrean buruan pausan dezadan ene bihotzak zer sendiduen nahi baitera uzuterran zure ezpain sakratuetari ikasi nuen mintzaira ene deia amodiuaren bide zinuen entzun eta gero zen erdian mundurat eman ninduzu biziaren grazian lehenik gero hogin bertze maitasun berantzian kinduta mamaitea zendako demandau Manish, aldatu kamera momentu bat, igun duet. Bueno, hirugarren partidua lastar hasiko da. Eta berandu etorri den ikuslari gogoratuko dugu, ze pasatu den orain arteko bi partiduetan. Lehenengoan kadete mailakoan Igor Nazabalek irabazi dio Julen Ezani Zazkoiti Radio 22-11koaz, sakearekin mina handia eginez, 8 tanto sakearekin, 35 minutuko partida eta bukatu berri den partida benetan bikaina, Oiarri Barbuzeak irabazi dena Inaut Lizeagari 22 eta 18 sakearekin 7 tanto egin. Eta azkenengo boladan lau segida sortu dizkio. 18ko berdinketakoa, 19-18koa, 20-18koa, 21-18koa, 58 minutuko partidua. Eta gurekin hirugarren partidua hasi aurrez, ja hirugarren partidurako protagonistak berotzen ari dira Iker Egin Azpeitiarra, Gerriko Gorriz, Josu Igoa, Nafarra Etxarrikoa, Gerriko Ordinez, gurekin Beñat Beloki, hemen amezketako torneoaren antolatzaileetakoa beste lagun talde handiarekin batera eta noski torneo honekin eta amezketako pelotarekin ze ikusi handia duena, Artzalea Beñat. Txaldeon bai, txaldeon. Ondo dijo el Artzalea, Bai, egia esan bai. Bigarren partida oso ona. Borra, jendea ikusi besteik etzeon, partidu bukatuta gero, zutik jarri jendea eta eharra eta gutzak ere bai. Lehen urteen erabaki hartu zen festatan finala jartzea, eta lehen urteen jende asko zen, baina aurten oso guztua. Frontoia hola ikustea, herriko festatan, urte oson lana itezu, txapelketan, ostial gauetan, 10 lagun daudela hemen egotea, baina holako egun bat bete itezatu eta lanen seitzeko arrazoi har bat. Bai, esan egizu, 289 eta
Horrekin pelotak adata zaiote zinen, baina esan diazu ez, ikusleak, oso ondo dago. Bai, oen dela ordu erdi bat ola, gero berriz ikusiet jendea sartzen aizala, eta bai, azkenen ez dakitzen bat jende sartzean denea, baina ikustea beteta daula, eta eharra, esan urren urteak ore berriz egun hontan jarri, eta Bai, motivazioa, ezta? motivazioa. Jendea etortzea eta batez ere partidunak ere ateratzen direnean, dena kontatzen da. Bai, azkenen maila handiko pelotarik etortzeie, adin ezberdinetako, baina azkenen buruz buru jokatzea uda garaien asko kostatzen zaie eta batzuk nahiko dudakin ibiltzeie, baina azkenen gero hemen azken urtetan ategen txapeldunek ikustean undabiltzen eta bueno, seitzeko eharra eta gehiago pelota gustatzen zaigula asko, astebururo etorri partiuk ikustea, beste herritare jutega, herritarra ikustea, jokin ikustea, baina hemen bertan partiuk ikusteare jendek esateuta gutzakore gauze politia da. Xarton Zabalak lehen izan dugu gurekin urte askotan lan asko egin du, berak eta taleak, zuek ere berdin egin beharko zu, ezta? Eskola mantentzeko, pelotaria mantentzeko, txapelketa mantentzeko, hau urte guztiko lana dela. Bai, azkenen urtea iraien aste zaigu kasi eta ikuste du nun gauden abuztun bukaeran oporrak hartzeko deseatzen. Baina bai, urte osoko lana da, gero hau azkenen hilabete terdi otega txapelketa honekin, baina bai, urte oso gero pelotarik jarraipen bat inberrok ez du, eta zaila izango da, Xaltonek 45 urte ustez beak esan zitela pasazitula, eta Bueno, firmatuko zenuk azuk ere? bai, Seinale hona, bai, dudik gabe, seinaliko buena izango litzeke 45 urten gure hemen, eta ondo gauden seinale, eta Hori da. bai, zaila da. Nola dijoa zuen pelota eskola? Zuen pelota eskola nola dijoa? Zazpilurri, oso ondo. Bai, nola dijoan? Zema lagunekin ari zerten lanean edo? Oantxe federatu gabe, 60 bat inguru hola daude, LH batetik hasi eta 6 arte, eta gero federatuk ez dakit, oantxe lizentzikatea beharra, eta 20 bat hola, denea 70, 80 bat pertsona. Amezketa, alegi, hemen ingurukoak? Ez, alegiko baino gehiago, amezketa, baltzisketa, eta gero kanpotik bai, jendea etortze zaigu, azkenen batekin obestekin jokatu lako, eta bauzkeo andoaingo batzuk, urretxuarrak, azkenen jendea baukeuta, gero baita ere entrenamentutan ordu pile pasa berra da hemen, eta lantaldea lehen aipatu dugu, eta lantalde hoi mentxe ondon ikusteien irukoteek, eneko bainat eta ugaitz, hoik ordu pile pasatzeko hemen, aste osoa hemen oteie. Eta gero azkenen, bai nik ematetela bezala esatea, baina hoi gabe hau ezinezkoa da. Lehen, gari barten ireinean jokatzen zen txapelketa, orain ja festetan jarri oso bete-betean, gaur gainera San Bartolome eguna, honek zesan nahi du gelditzeko ailegatu dela fetxa hontera, festatara? Bai, egi esan bai, eta gure aldetik baino gehiago, herrin aldetik, iaz ikusi izan erantzunekin udaletxea etorri zitzaigun, eta esan zigun, bueno, urren urteko festatako aurreneko ekitaldie baukeu San Bartolome honen hemengo txapelketako finalak. Eta esan zigun, da, bueno, guk horren aria fetxa jarrita antolatzen zuta, eta, bueno, bai, gehatzeko, nik uste hau hola gehatuko gala. Bai, eta gero gainera ekaitzi komentatzen udaletxearen zatere aldea, profesional mailako jaialdia hemen jokinik gabe ezin dezu jarri, koste handiko jaialdia da gainera, inolaz ere sarerakin ezin diozuna etekinik atera ezin duzu enpazi behin egin, beti dirua galdu behar da, eta azkenerako urte bat eme, baina sarritan jarri ezko koste handikoa da. Eta gero nik uste baita ere, hemen kompetizioa ikuste etorrie, finalak die, txapelak jokun daude, eta udako partidu bat profesionaletan azkeneko urtetan jarri zuenen, ez dut esango oso jende gutxi zeola, baina gaurko itxuraik ez zeuken armaiak, orduan profesionala ekarri udaletxeek gastu handi batin eta azkenen inbertsio potente bat imarrokezu hortako, eta bai noski urten behin herritarra hemen egoteala, lehen urten lauterdiko partidu jokatu zuen, Artola eta Bik, eta oso ondo batea zan da. Bueno, gu bintzat, gure aldetiken hementxe segiko dugu. Berriz urren urten abuztun 24-en, benengo beha. Gero nahi izaten da, finalak onak ateratzea, baina hori ez da posible askotan aldea handiarekin, edo partidu kaskarrak ateratzen dira, baina gaur begira, bigar oso ona, eta lehenengoa ere ez da intxarra izan, hor lehenengoan pena, Etxanizek bigarren partean asko galdu dela, eta baino Igor Zabalen partida ondegi izan da, eta gero adin ere diferentea da, kadetetan final bat jokatzea frontoi hola ikusita. Baina hala ere oso ondo jokatu dute, nik ekaitzi izaten gano. Amasei urteko mutiko jarri egin behar dira, mano frontoi guztian, eta eta seitik aire errestatzea, eta ez dago, eozin ez dago prestatuta hortako, eta zaile da, eman duen maila ematea, eta jokatu duen partidu jokatzea. Egi esan Etxanizek segin finala jokatu zunen, atxalden beste finala jokatu zuen, 2 partidu jokatu zituen, eta kiston paliza hartu zuen, baina
azkenen konpromisoa ikustu duen pelotari die eta oso kapazitauta daude eta etorkizuna ikustea. Noaino ez dakigu baino. Baina Beloki, eskerrik asko. Zuri. Ezagezu ekaitzi etortzeko nahi duenean eta ekaitzekin jarraituko dugu kontaketan. Pelotaren aurkezpena egin dute bozgalaiotatik eta guk ere egin dugu hementxetik aurkezpena. Gerriko Gorri Zikerrekiguren Azpeitiarra, Ilunpe elkartekoa, 21 urte, metro bat 84 zentimetro, 77 kiloko pisua. Aurten Mailabiako Biharko Izarren torneoa irabazi du, Zumaiko Etxabedian Asteako torneoan finalerako klasifikatuta dago. Josu Igoa Nafarra Etxarriarrak 22 urte dauzka, urte bete gehiago. Alturan antzera, metro 86 zentimetro, egin baino 2 zentimetro gehiago. 80 kiloko pisua. Honeko goratuko dugu 2022an Grauni irabazizuela, Diari Vasco saria ere bai, Elgoibarren ere bai, batak eta besteak ondo dakite bai zer den txapelak irabaztea. Ez dakiguna da, ekaitz, Iker Egiguren esku eta tinila dagoen, leheno bere aitunarekin jago nahi sortze eta eskutik justu zebilek, lehen gunean Zumaian Sotilekin, Mikel Aranbarri eta Ingeru Bernalden kontrako 29 irabazi zuen, azuten, ia 800 pelotak adakin, 780 izan zituzten ekaiz eta hori asko da. Bai. Udaran hainbeste partidu dituztenean. Eta ez da, afizionatu maien hola 800 pelotazeko partidu asko zehatzen. Eta bai, mano jokatzeko esku justu egokitzea. Aurrena kontatu ere ez dira egiten, baina Zumaian kontatzen dituzte eta, ara. Igoak atzen egin du lehenengo tantoa, bat eta gutz. Sakea Gorri atera da, Iker Egiguren entzat, baina Josu Igoak atzen egin du. Eta Igoa behotzen fijatu nahiz da lasai ikusi. Deja da botatzen zuen behera, lasai, eta aurrenero tanton ja beste pelotariet izango alitz. Soltatuz da, zeizaten. Bate da huts, Josu Igoa Etxarriko pelotaria, Nafarra. Finaletara iritsi diren 6 pelotariek, 6 ere aurreldia direla. Bi txapendun berri baditu amezketako txapendunen txapeketak eta orain, hirugarrena ordu bete baino lehenago jakingo dugu. Zak erantzun du Egurenek, Igoak atzeratu, Egurenek, ezkerrez aire zeraman. Dominatzaile, lehenengo pelotakadatik Igoa, Egurenek eraman. Igoak beste pelotakada bat atzera. Egurenek ezkerrez aire zau ere eraman. Igoak botera. Egurenek ezkerra irez. Igoak ezkerrez. Egureneko ere boleaz. Tanto guztia dominatzen ari de Igoa, gaitz. Bai. Eta Egurenek. Bogatzea falta. Eta? Kanpon. Falta. Atzean, geure parera. Justu liberatu gara pelotatik. Justu zan, baina loge kanpontzak. Bana partiduko lehenengo berdinketa. Igoa dominatu, tanto osoa baina. Zake Egiguren entzat. Egigurenek esku justiok ere hori metioni uste konponduko ezkio bakar. Hemen era atzetik da. Lagun batek mezua bidali Osasuna irabazen ari dela. Mallorcaren gara, eskerrik asko begira. Horrek ere bazuen morgoa. Jago arrasate Osasuna denondakoa Mallorcan da gaur Iruñara joan da. Horren beste bukatu partida dio honek, baina Osasuna irabazen ari dela. Tanta jokoan atzean jarri pelota Igoak, Egurenek bosteritik eraman. Seitik Igoak Egurenek aukerako pelota dauka txokoan arroegi utzi du. Ondo ailegatu da Igoa eta orain arazoak Azpeitiarrarentzat. Ezin. Ikusi indio jugada, ikusi indio eta erresa airatu. Bai, ez ondo utzi. Bi eta bat. Josu Igoa irabazten. Eta lehenko partune bai, eta askotan kostun gazteak txokon utzi beharra eta betire erresa baiatzu da, zutzen fundizko. Zabalea botazko betire metro gehiago egin beharrozko zu eta
Baina ez pa ez ondo irizte, ez pa ez ondo zen, ekaitz, hor bezala arroi utzi dut, Salduta gehatzen za. bai. Horret izaten zahalea jozkio, mitzat, beste gehimetroa gehiago egin berruzketa. Josi Goazakera 2-1 Nafarra irabazten. Adredu Sakea ezkerrez Egurenek ezin. 3-1. Sake ona. Sakearekin lehen. Partidu bizkorrago joango delakoan nago. Ekaitz. Bai, Ez dakit baino. lehenko zapore hona utzi dugu, partidu beharra izan dago. Horra, Lehenengoko 35 pelotaka da, 35 minutu barkatu, bigarrenak 48. Ez dakit zergatik pentsatzen dut, hau partidu labur nahusi izango dugu. Sakea Josi Goarentzat. Indartsu atera du, Egurenek ezkerrez airez ezin. 4-1. eta haude sake ona. Momentu oso pelotaka da gutxi. Saketik gi, eta horreko bietan ere gehiagirik ez. Eta pelotari etortzen, ez behar nola etortzen zen, eskuk eta hola dudekin, ez da honez eta mano-manago partidu, final bat eta behotzen naizela ere sensazio onak ez igual da. Zumaiakoaren ondoren Antigoko zuen, Antigoko gutxi egin zuen, jokatu gabe, mezketakoarekin pentsatuz. Saka intentzio guztiarekin atera dio, ondo Eguren erantzunez, zabalean tanto. Behirazik Saka erantzuten bali nahaz eta pelota entregatuz, eta gainera eskuinez, bere eskuina ezkerra da, eskuina zokatzarro, baino hori harrapatuko denik ez dago. Pantzaiteko horrika eta gainera kalte. Ekaitz, 30 metroko horrika egin jarritzen. Ondo igoa, Sake harra joio eta baina Eguren ere dudek, aurrera jun atzen gehatu. Eta kontraria hortaz berehala hartzen da. Bai. Ja zaindu, begiratu kontrarion daukan eta orain ezker paletara ateratzea erabaki du. Airez erantzun Egurenek, igoa beste kantxo bat zabalera, eskuina behartuz, 6-1. Sake arresto kantxo. Beti zute sake importante izatera eta asko da sakatzen. 6-1. Eta oso pelotaka da gutxikoa. Epatzen nuen, egira, azkeniko bi tantoak 3 pelotaka da bakarrik, aurreko biak pelotaka da bakarrekoak izan dira. Agitzen hau, inok ez egitzen ondo motiro. Ez dauka. Segurik eitaren ez du, horretu izanganik aitona ikusi erreno, baina... Bai, nire etxetia da nezetan mozina hoit, beratxek eta tortzen da. Gari baten aita egitzen zen, aita bera ere pelotari izan dakoa. Anaiak egiba pelota partidu. Hauek etxean denak izan dituzte pelotariak. Hauek, aita, aitona, aitonaren anaia, birreitona, dena pelotariak izan dakoa. Nik atxe ez zautu nun. Jamari. Aita ez, aita Jon, etona da Jamari. Atxe ibiltzen amezketako aztola eta hor geni ibiltzen. Josi Goazakera markagailuan 6-1. Sakea har luzea atera du Egurenek erantzun igoak aukerakoa, ezkerrez atzeratu, Eguren augarreko azotik. Igoak boleaz asmatuko eminik egin gabe, Egurenek lauti joz hartakoa. Igoak ezkerrez entregatu aukerako zio Egureni. Honek eskuinez, aber. Lauti jo pelotaka datzera, arro. Eta ezin. Igoak boleaz ezin, 2-6. Ondo gozatu behar esku egin, 2-6. Ikerek ikuren zaskira, pelota bazera, bai. Anaiare ibiltzeu, honek normale ondo onda, behake bai. Akarrekin di anaiare partio asko da jokatzen da. Zeitarek egoi barentzun gaur. Oso gutxitan ikusi dut Eguren Sakea zabaletik ateratzen. Ia beti txokotik. Eta tarta. Sakea zen. Binakako partikutan, eta partidu asko ikusi dizkiot, beti txokotik atera du.
3-6 Egiguren esakaz egindako lehen. Ezkerrak normalen, izate arriskue, txokotiko, zabaletiko. Oraindik ere aterako delako dago. Ordo Iker. Zabalean laugarren kuadroan bote egin, ezkerrumana, Igoak ezkerrez erantzun. Eigurenek eskuinez atzeratu barro pelota. Bosteti boleaz Igoa. Eigurenek eskuinez. Boleaz Igoak. Eiguren bosgarren kuadrotik. Igoak zeitik ezkerrez. Eiguren lautek indartsu atzeratu. Boleaz Igoa. Ezkerrez Eiguren. Igoak arrimatu. Eigurenek ezkerrez airez. Igoak utx. Zabalera gurutzatzeko intentzia zuken. Baina utxekin dut 4-6. Eiguren pelotea eskozio hobeto eta Dena esaten ditu gara ematen zula, tita bukatu da zula eta abegoen luzena behatatzen zen. 10 minutu partida hasi dela eta jokatu direnak 10 tanto. 4-6. Ordo Iker. Zabalean bote egin, sake atera. Golea Igoak. Lautik Eigurenek. Golea Igoak eraman. Azpeitia erretanto dominatzen. Ezkerrez bota dejada txokora. Jaso Igoak oso ondo. Eigurenek bostetik ezkerra irez. Igoak. Hoz hartako atzera arrimatu. Aire sartu da Eiguren. Igoak. Indartxo atzera kantxa erdian. Eraman zotamanoz Eigurenek. Atzeratu Igoak. Eiguren lauteretik. Igoak ezkerrena jo, atera da pelota, botera jokatuko du Eigurenek zeiteretik ezkerrez. Igoak. Eigurenek botera Zabalera gurutzatu. Ondo jaso du lehenengo botean. Atzera Eigurenek, Igoak 11 lan badu, ezin. 5-6. Oso ondo baina, Eiguren, pelotan. 5-6. Atxeen hortzea erabak edo Josu Igoak. Oindakago bigarren zozketa, baina horre ere kale egin dugu. Ni seuron, ez zititela tokatuko. Jokatuzke edo. Eiguren bere bakardadean, hortze, 4-8 partzelarekin. Bai, eta behar deskantxo eskatu nuen, oain eman dio buelta. Josu Igoak 5-8 partziala egin du. Markagailan bana egon dira eta segeta bateko ere egin du. Baina Azpeitiarra tanto batera jarri zaio. 5-6. Zakearekin Josu Igoak 2 tanto, Iker Eigurenek tanto bat. Ordo Iker. Zake luze, zeitik, erantzen bikaina Igoak. Eigurenek eskuinez atzeratu. Igoak bostetik airez eraman. Eigurenek botera azkarrez bere eskuinarekin. Atzean ando jarri, orain Igoari dagokio defenditzea. Ederki engainatu. Zeina. Bai, eskubi, abitu Igoa eta txolona ekizio. Ose dizute oso ondo baina Eiguren ikustea. Igoak Zabalerako bidea hartua zeukan. Eta ze ondo sartu den pelota txekoan.
Hor da Iker. Sakea, jaso Igoak ezkerra irez. Eurenek lauko adoretik atzera. Sotamanoz, Igoa. Euren ketzerrian. Bostetik ezkerrez. Goleaz Igoa. Eurenek ezkerrez atzeratu. Ezkerrez atzera Igoak. Euren ezker bolea. Arrimatutako pelota. Bostetik Igoak. Eurenek aukera. Dejada botan izan, baina aurreki bota du. Eigurenen bolea. Igoak iruteri di, biparetakoa. Ona! Negarrez pelotari txapa gainean, baina ona izan da. 7-6. Aurrutetik botau, Zan erresa. 7-6. Lauti bipareta. Baina izabioa, pixkana gortzen. Eta ze derki ikaitz orain afizionotak ere zaudentoketik ikusteko aukera izatea, Gaur gainera arrona bakarrik telebistan eta aukera bakarra, Mitxe, anizeteko partia zuzenen ikusteko. Arrauntzaldean naiz, arrauna ikiak ustez eta... Bueno, bihar ikusiko duzu. Normalen, kirola, txirrindulari arrauneko pelota. Bagarra arraunik ez eta txirrindularitzarik ez ikusi. Ez, gaur ez. Piskat ikusten egon naiz, baina... Handi kilometro dixente gaitu ziren. 8-6, hemen Igoak esakez zirugarren tanto egin du. Nik ere arraunak ian esan oso guztu. Ni... Bauke zerbait. Da gero, hain ondo ikusten da telebistatik. Bai. Referentzia guztia duzkazu. Europeak entzun Alde guztia duzkazu, bai. Bueno, basakaz beste bat, lehen bi segidan egin ditu, 3-batekoa eta 4-batekoa eta orain ere bi segidan dara matza. 8-6 eta 9-6. Txapel bat lehenengoan Nafarrora joan zaigu. Nazabalek irabazitakoa. Bigarrena Gipuzkoan gelditu da, Oierre Ibarruzeak irabazitakoa. Eta norkitanek erabakiko du Gipuzkoa eta Nafarroaren arteko lehia. Eigurenek eskuinez bota erantzun sakea, Igoak aukerakoa, ez da asmatu. Ezkerrez Eigurenek jaso, Igoak ezkerra irez, Eigurenek ere bai. Igoak entregatu, aukerako pelota utzi dio Eigurenio. Ea honek, irutik atzeratu, Igoak ezin. 7-9. Tu gozatu Igoak eta... Zazpi eta 9. Paleten sartu jo, Sakea Ikerrik Eiguren izat. Lehen zenbaki esan dikutenean, 289 ikusle momentu hartan, baina gero esan digu hemen elkarteko belokik, noski jendeak etorri gero eta irurendik beraz gora. Eiguren biparietakoa eta markagailura 8. tantoa. Pelotanek ere negarrezatu, zapagaino baino. Ez da, erresa ikustea ezker bat. Ez. Eskubik egin bipareta afektu egiten, Bai, a ber, errepikapena mitxeak dugu. Eska kateatu lehintzai, Mateu? Baina... 8 eta 9. Hor da Iker. Zake atera. Igoak eraman. Eigurenek bustatik ezkerrez. Igoa zabalean. Lauteretik utx. Behiratzina. Partiduko 3. berdiketa ekaiz. Europariak, Bana egon dira, zein egon dira, behiratzina daude. Takadak hasi da Igoa erresiten da ikusi dut, eta guain
tantoa pixka zehatzen da Eguren alde jutei. Eguren beti egon da atzetik. Oraingo hau egiten baldin badu, lehenengo aldiz genuke markagailuan aurretik. Markagailua bederatzina. Ordu Iker. Laugarren kuadroan zabalean bote egin, sake azkerrez atera, Iguak ezkerrez, erantzun du, Eguren pelotak da bikaina arro eskuinez, atzean, tanto. 10-9, lehenengo aldiz Eguren aurretik. Eskubikin. Bai. 7 ordina, iro jogo, Eta Iguak atzeena. Hartzen duen bigarna. Emeretze minutu partida zen. 10-9. Gogoratuko dugu, Iguan nabarmen, 6-1 aurretik egon dago. Eta 9-6 ere bai. Eta hasieran gaina 6-1 sensazio oso onak ematen zitu. Errez bezala. Azken bi zenbakiak asmatu ditu 3-6. Vale. Zenbatoketan Jokin Artunaren kamiseta lutzea sosketatzeko zaila izango da, baina zuentzat ez da zaila. Ez? Bueno, bestelare zaila. Zenba jende eskatzen dion. Eguren zakera. Oan gaina eman gu jokatzen nuen egoatzen ez. Aldagel eta junda igual urdinetak horri egoetzen zen ia larumatero. Bateko patrozina hori bat zadago, mamestea eta oain bukaeran egibitzen ditzen, Osoako ia igualaki. Egurenek atzea jarritakoa eraman bolea zeigoak. Egurenek beste aukera bat, luze jokatzea erabaki, ezkerra ezaritzi Igoak txokora. Egurenek asko inozik. Bere eskutzarrarekin ipaletako bat segatu du, baina ez egon dotera. Amarna. Aurretik tanto ondo landu, tanto oma jokatu, baina bukaerako urte xamartzen. Amarna markagailuan. Momentu ez norke da oso orekatua. Kamiseta hartu horre hartu nana. Oantxe jantzi behar horrek. Horri hartu nana kamiseta tokatu zer nahorrenok egunen bingon bosten euro joaz ez zituen. Behira. Horre festa kompleto dauzke. Ya está. Tanto jokoan Amarna, Eguren, gautik, ezkerrez azeratu Igoak, ezkerrez eraman Egurenek. Igoak egin, Ondo gizartu zaio eskun. Ia legira bota dut. 11-10 Eguren aurretik. Gozatu indu baina, Amaika tamar. Horek eta dijo baure. Bana, zeina, bederatzina, Amarna, Amina amaika tamar. Bigarren aldiz Eguren markagailuan aurretik. Hartu abaia, laugarren kuadroan bote egin, sake atera, tanto, bikaina sakea. 12-10. Osake hona zan. Sakearekin bigarna. Igualen eskutan pelota, eman egin nion sake atera bezan. Eta esan dugu, Eguren bakarrik dela gaur hemen egon diren 6 pelotaritatik ahalko emaile edo botilondik ez duen bakarra. Sake atera Egurenek. Igoa zalantza izan du, ezkerraz azkenako eskuinez erantzun. Orain boleaz, Egurenek botera lautik. Igoa goleaz.
Eguren lauteretik, Igoak aukera, ezkerrez etxekoan, ez du ondo utzi. Egurenek ere ez du ondo asmatu. Bosteretik Igoa, Eguren botera. Bostean ezkerrez pelotak bikaina. Boleaz eraman Igoak, Egurenek lau kuadrotik, Zabalera. Zerak akorrika Igoa eskuinez eraman, minik egin gabe, Zabalean utzi. Egurenek arrimatu pelota, Igoak ezin. 13 eta 10. Asko egin, nola, edan gozatzen, Eguren, Hotzen guztian baztaken sartzitu eta... Bai, ondo gainera. Bai. Mine ginez. Hau erantzuteko ere egia da, Igoa oso behartuta jarri dela, oso behetik hartu behar izan duela eta... Hortik emateko aukera. Pareten ondo sartu jo. Zake Eguren ez. Hor da Iker. Biparetako batekin atera duzakea, deno Lizeagarenak epatzen genituen, zega bi atera dituenek ere antzera. Igoak, Egurenek azkarrok biparetakoa, balekoa du, tanto. Efektu eta guzti behar dituna, 14 eta 10. Hoi egin nahizun, dude gehauz, Bai. 14 eta 10. Ba, partiduko alderik handien Eguren entzat. Lau tantoko aldea. Iguak bostekoa izan du, 6 eta batekoan. Hemen Azpeitiarrak lau tantoko aldea dauka. Partida hasi dela 25 minutu. Ventaja por el egon. Amarna egon dira eta lau eta utxeko partiara. Ezkerrez Igoa saka airez erantzun. Eguren lautik. Ezkerrez Igoa ondo. Eguren. Ezkerrez Zabalera Igoa ondo kontrakantzatik. Eguren jaso Boleaz Igoa. Lauti biparetako bat botatu Egurenek jaso Igoak. Egurenek ez aukera bat Boleaz etxekora. Ezkerrez Igoak atzean jarri Egurenek eraman. Ja, atzean gazitu da. Ja, leher egin da. Igoak nahiko eson bota buena egitearekin. Eta Eguren pentsatu nire, 10 metro aperperriz ezkit espinen da. Bai, ez du merezi, Kalet ma ondo eta... Bai, lehen gainera nahiko behartuta jo zu pelota hori eta... Bai, ondo Igoa, 11 eta 14. Zake Igoarentzat. Zakerekin Igoak lau tanto, Egurenek 2. 11 eta 14. Lagoaren kuadran bote egin. Ezkerrez Egurenek erantzun. Zotamano zartako bikaina eta azte barkatu. Botea seiterdien egin ez jarri dutela eta 14 eta 12. 12 eta 14 barkatu. Eguren uste zuen gantxoa ingo ziola baino esku egin hartu jo eta... 12 eta 14. Iruditzen zait Igoak ez duela asko pentsatuko, hemendik aukera. Bukatzea... Zakea Josi Igoarentzat. 22 urteko Etxarriarra Nafarra. Egureneko 21 urte. Zake atera du. Eguren sortzitik erantzun bikaina eman akorrika hor da horrela. Txokoan utzi. Arrapatuko zuenik etxekoan. 13 eta 14. Ondo joan da akorrika baino. Zabalera guruzatuko zigolakoan. Txokoan utzi du. Irutik utzi jo,
Bai. Baina, egiguren ustea zen, sakerrestu eta gantxoa izango zuela Zabaleta, baina horrez, amairu eta malago. Berdinketa izango ote dugu, hala bada partiduko bosgarrena. Seita baten ez genu pentsatzen, hola hongo zanik partidu dugu. Ez. Gainera lehenengo tanto egiten ez dugu egiguren batere ondo ikusi. Ez. Eta azkar jundi gainera. Duda askorekin. Eta nik esaten den, gaurko partidu laburrena Bai. uresi izango genuela, baina asko gogortu da. 13 eta 14. Hogeita 9 minutu. Igoak sakea. Hor da Josu. Hartu abaia, Zabalean laugarren kuadroan bote egin, sake azkarremara, Eigurenek ezin. 14. Saketi esmatzen. Igoak egindako bosgarrena. Eta partiduko bosgarren berdinketa. 14. Bai, sakarekin asko zer gehiago ari da esmatzen. Bai. Eta gara honetan saketien esmatzea, uste aukeretik inaprotxatu du Igoak, sakek ematetik. 15 eta 14. 14 berdinketa barkatu. 14 berdinketa. Hor da Igoa. Sake gurutzatua, Eigurenek azkarrez, gora. Orain bai, 15 eta 14, sake egindako seigarrena. Ondo eman dio, Eigurenek, baina. Bost eta utxeko partiala ekaitz. Bai. 14 eta 10 egon dira. Nola kanbiatzen, 14 eta 10 Eigurenek sendotasune ea guztezun, sake hartu eta... Bai, eta min handia hor egin dio. Azkenengo bia sakez, aurrekoa sakerrestu eta txokoan utzitakoa. Eta horixe da batentzatenena, pelotak adagutxirekin tanto egitea. Mano, daukeen. Tanto jokoan. Aze bolea. Txapa ez du urruti izan, baina aze bolea. Txapa gainen ederkin oztuz 16 eta 14. Mandi hon ziztu egin. Ez pelozia daten. 16 eta 14. Bi tantos aurretik. Igoa. Aspaldien egun gabe zegoen horrela. Eiguren ezkerrez entregatu ahoka zudan utzi dio. Dejada txekara Igoak Eigurenek jaso. Igoak ezkerren bajo atera da pelota, Eigurenek atzeratu. Igoa, Eiguren, arra eman, Igoak laugarren kuadrotik. Eigurenek atzera, Sotamanoz Igoa, Eigurenek iparetakoa, huts. Igoak ez du tanto oso ona jokatu, baina Eigurenek egon bukaeran eskubikin biparetan egin zuen, zaie zen da. Uste deskantzu eskatzeko garai baula Eigurenek, malo eta marretik 17 juntzai eta... Bai, eta azkenengo tantoa gainera errezari daratzen. Ez dut esan, amezetako irudi bikainak ikusi ditugu hor, ederra dira, Zorak, irudi horiek enaiz teletxeak hartua direla. Bikainak benetan irudiak. Azutan egin, baina hori noski izan erra. Tanta jokan Eigurenek erantzun, Igoa biparetakoa, antzeman dio Eigurenek zein gozuen, pelota azeratu, Igoa azerak akorrik amendator, ezin. Aspaldiko partez, tanta azpeitiararen zen.
15-17. Lehenengo tanto egin nahi zuen bipar eta oain egin dula. Igoak, eta beste zaitzeuken, Zazpi eta utxeko partziala. Sartu dira. Eta egibulenek eskuik izan tanto egin duen, ezkerra izan da. Atzen batipat. Saskira pelota datzera. Eta banazpada berriro gogoratuko dut, hemen lanean, Manes Alkezar, Manes Crespo eta Josu Artola ditugula. Zuen gana, irudi bikain hauek bidaliz. Iker Egiguren partidua 15-17. Pelota zalea ezin gustorako ekaitz. Pozik, Eta baina iruaren partidu. emozia badaukagu, irugarren partidaren adoa. Suertea bago, egizan. Eta gaina partidu lehen esan duen, seita baten ematezun. Ez zegoela partiduriko, edo bazegoen kaskarra izango zela eta tantak ez joazten eta... Ikusteak gortzen nahi dela eta... Bai, tanto erra ikusten nahi dela. 15-17. Ez da errexia manuan partidu honak ikustea ere, eta lehenko honak ikusi gaude... Txala Guriaren zat. Guria epailea. Mopa pasatuz. Ondo Guria. Esaten genuen da, ze kostatzen da mopa pasatzea. Egia da zuetako batek, eskolako batek eginezko ere ez dela zertzere pasatzen. Bueno. Babitze benden boaztu izkio, lasai. Eta... Ez da zertzere pasatzen. Ondo Guria. Maina pasatagoa xalton. Eguren zakera. Atera du zakea. Iguak azkarra zairiz erantzun. Egurenek botera laugarren kuadrotik. Ezkarraz egoak, indartzu zabalera. Egurenek askuinez. Kantxardien botekin ez jarri, Igoa jaso. Eguren. Borsetik ezkerrez. Zotamanoz. Igoa. Egurenek eraman. Botera Igoak. Eguren zatez da arreza, ezkerrez ondo jaso du. Igoak boleaz biparetako atzetik ikusi dugu egin nahi zuen. Ezkerrez jaso Egurenek. Eta Igoak gora. 16-17. Oso beheran hartu pelota, Zotamano jotzeko. Esan duen hauan gogortzen nahi da, tanto haude gogorra ino eta... 16-17. Eta lanean gogor Guria epailea. Norbait etxistu egin dio eta... Ze gustatu, Nola gustatuko zaizu gaiz. Eguren partiduko 6. berdinketa lortzeko aukera, 16-17. Uide, frontoia modan dago, txistu eta bui eta... Ez zai batek gustatzen. Batez. Dango zi itxusina. Ez dira izaten, betik bakizu. Berdintzat... Bost hamak laun izango je, baina... Igualtze, hain itxusia da. Gehiago esan dizut, gaiz, niri kantatzen jartzen diren ere etxein gustatzen. Baina, bueno. Eta tarten jartzen jo musiko egitare, nahi... Hori gutxiago. Hori, azkenen... Beti izatea, espektakuloa da zera, baina, bueno, Igual izango da... Nila zartu ginei, klasikoak erelako izango da, baina niri egia esan etzen gustatzen. Nire pelotarioa konzentrauta eta donen da... Festagiro bezala, Baina, bueno, dagoena da. Bai, eta... Hortiko txistu... Eta jende asko festara joaten da. Bai. 17 berdinketa. Partiduko 6. berdinketa. Egurenek 3-8 partziala. Bakoitzak izan ditu hemen bere boladak, Lehen Egurenek 10 ies egin du 14 eta 10-era.
Gero Igoak 14-10 ihes egin du 7-8ko partzialarekin 17-14kora. Eta orain, Egurenek egin ditu azkeneko 3 tantoak eta markagailuan berdiketa. Nazazina. Eta sakea behar, importantea. Beste batek mezua bialtzen dugu, zenaz, Barça irabazten ari zegoela Atletiki bat eta gutxi. Zu zertzetuko Atletiken alde? Realeko. Horreleko. Zamezketan aldean. Ezketan etenetik dago. Bapaino gehiago Atletiken aldeko eta horregatik. Bai. Ezaun batzu bai. Horezko zale ere egin dituzena. Bostetik ezkerrez Egurenek atzeratu. Ezkerrez Eguren Igoa, ezkerrez etxokora, ona da, ono Eguren ernegon da. Igoak, Zitantoko hor bat. ea berdinketan norko zen duen, asko bai dut ondonek. Igoak zeitik ezkerrez. Eguren, ai! Nahiko behartuta bota du. Lautik dejadari bota du, ia kontrakantzatik, eta txapara jontzaio. Igoaren alde hotxi da bereket. Botea txikixan marrein dio eta... Atletik ere hasi berria izango dugu, gaitz? Zaziko zen zazpiterritan eo? Zazpitan hasiko zen du. Zazpitan. Zazpitan. Osasunak azkeneak irabaz egin duela. Eta Barça irabazen ari dela batuko txukan. Nahiko komeri eman duela. Lamini jaman desartu du dago. Nikon launek ez da? Eta gauean Reala jokatzen duela. Beheratzi tarrietan. Eta hemen Josu Igo ari dela irabazten tanto batez, 8 eta 17. Hor da Josu. Bai. Egurenek zazpitik erantzun horren aukera Igoak abez egiten duen, txokoan utzi. Ondo engainatu du. Bai. Zuzen ez zihoan, eskubia, Txokoan ederki utzi du. 19 eta 17. Berroeta bat minutu partiduak. Zazpiak 3 minutu gutxiagotan hasiera. 41 minutu. Sakea Josu Igoak. Sakeari etekin atera dio. 6 tanto lortu ditu. Eta gero txake bueltan kantu batzu. Bai, ikusen nahi zuzenak. Egurenek sakea ezin. 27. Sake zekindako 7. Sake bueltan bat, bi, hiru, lau. Zazpi saketa sake bueltan lau. Ez da pelotazo gutxirekin, Bai. Mika tanto. horretxoa bai. Baina berriz esan harriak egiten saketik tanto inda deskantxoa. Hau, 19 pelotakadekin. 11 tanto. 37. Eguren sakarekin bi tanto. Ventaja politia gara jontako. Baina sakatzaio, Igoa. Igoak markagailuari begiratu. Altzatu, eserlekutik. Eguren kantxan. Eta badoa txarrikoa. 22 urte, metro bala 86 zentimetro. Sake ateratzera. Zabalean bote egin, sake gurutzatua, egin gure negozatik ezkarri dizeraman, aukera Igoak, biparetakoa, tanto bikaina. 21 eta 17. Gara, eta etzan errexea, hor. Sotamando bikaretatiko. Aipatzen zenun sake bueltan, begira. Beste bat.
Sakeguetan gantxoa, txoko parada egiten erresagoa, ikustea, pelotariak, baina... Neurketako azken sakea Josu Igoarentzat. Jendearen txalo eta upakala artean ordua Txarriarra. Sakea luze ateratakoa. Eigurenek 8 jasoko horrik aurrera Azpeitiarra, Zabalera Igoak. Ondo jarri da Eiguren, berak iparetakoa, ederra Iker. 18-21. Eigurenek azegin ezein behazune, iztema naiz, nire egin goziak. Berriz arrisku, sakekin. Polita tantoa, eta... Bai. Ze iparetako joduen zabal-zabaletik gainera. Eta minik egin asko egin, ez egiten, Eiguren, ezkerra izan da. Hogeita bat eta 18. 18 eta hogeita bat, markatu. Guain saketia esmatzeu, mozioa mateko. 18 eta hogeita bat. Eiguren. Gaur txokote iztu sakatuko noski. Ez. Gordo Iker. Sakea luze atera bostertik Igoak, justu eraman. Eurenek aukera eskuinez hartakoa, pelota loratua atzera dator. 6tik Igoak eraman, beste aukera bat. Eigurenek tantoa bukatzeko, atzean jarri, tanto! 19-21. Eta Uria epailean mopa pasatzea. Igoa ondo etorriko zaio. Bai. Gatxa pixkeat. Bai hor, lurrean gatitu da Josu Igoa eta izarki marka betek ibiltzen da. Txistu mopa pasatzen ari den ritmoan egiten dut. Txalo asko. Emerezito, hogeita bat emozioa daukagula oraindik. Iker Eguiguren sakera. Bere azkenaz dela erakutsi nahian. Atera du sakea. Sakea. Eta tanto. Hogei, etzen azkena ez. Hogeita bat. Zalantza izan du hor Josu Igoak. Duda izan du. Aire zeratzutera joango naiz, atzera joango naiz. Duda hori dauzkatzunean seinaletzarra. Bai, Igoa deskantzo eskatu dut, ez dut egiten. Hartu du berea eta. 18 egon hartu du. Bai. 18 eginda gero hartu du berea Josu Igoak. Dorretio. Leheno gainera partidazia horret gora bera horiek komentatzen egon naiz epailarekin. Zandi bai. Zakilaren gainean eok. Tanta jokoan Eguiguren atzean pelotak da. Igoak eraman. Eguiguren beste bat atzean jarri. Ondo defenditu Igoa. Eguigurenek botera. Beste bat. Igoak sotamenos eraman. Eguigurenek botera. 5. kuadrotik. Igoak eraman. Lautaritik Eguigurenek. Ezkarrez aire zutx, 21 da. Emozio nahi hemen dugu. Bai. 7 berdinketa, eta ez dugu gehiago izango. Ekaitz. Profesionaletan da bezorak, korreore ez da ondo eskantxo ez da. 21 eta 17 egon da. Bai. Aurretik Josu Igoa. Kantxoa egin dut, bipare eta indio behar eta... Bai. Eta azkenerako, finaletako, partidu luzena. Nien labur nahi izan gara, begira, nire ustean lutzoen. Luzen. 48 minuturekin geneukan aurrekoa, honek ja baditu 48. Azken sortea dauko, partidu ere, honek uste nahi gaude eta... Eguiguren entzat partiduko azken sakea. Sakea atera du.
Igoak, egiguren txapeldun. 22 eta 21, sakearekin lau tanto, azze partida irabazi duen. Bai, Ez nuen bela espero, gauzak ikusita nola joan diren, ekait, 17 eta 14, 21 eta 17, holako buelta emango zienik, Iker egiguren. bai, segi egin du eta hor 18 egin duen esan dut, argi goan sakekin eta azkeno tanto ondo jokatu ditu eta zorion, errosumo, hartu behar ikusitu bi behintzat eta, bueno, Sari banaketarako gauzak antolatu behar dituzte hemen amazketako lagunek, bien bitartean, haber posible zaigun Iker egiguren elkarrizketatzea. Bueno, irabazlea gurekin Iker egiguren zorionak. Eskerrik asko. Azte partida irabazi duzun. Haiei esan da, otaia da oso parte horra egin dugu. Josu oso pelotai manoman iztia da oso horra da, eta tantu behiti oso zai esan da, bueno, irazita oso guztua. Ez zera ondo hasi, mina handiekin dizu aurrena sakarekin, kosta egiten zaizun jartzea, eta pentsatzen nuen partidu laborra izango zela, ez zaitu dala ondo ikusi. Esaten nuen, akaso, dinastia etxabeko fakturarekin etorri da. Eta esan diazu bai, tako askorekin, baina bigarren partea oso ondo eginet. Hoxe, aztelenin eskerra izurra nun, da beldurra ondiekin etorri naiz. Da, hoxe, atzenin mano-mano joatzi esku justua gezula ez da oso errare, da orduan, inkomodo hasi naiz, beldurrekin, da geho partida aurrea junda amezela, konfiantzi hartzen ju naiz, da ikusi, aguantatziztela eskerrak, da hoxe. 21 eta 17 galtzen Iker. 5 tantoak azkera zureak. Bai, ota da 17 esan dut, hau bai eta erret, oso hain parte horra inda gero dana irazti nahi izate dugu da 17 egin nahi geratzie. Bueno, asko irabazi duzu, baina mailabikoa irabazi zenun, mano-manoko amezketak irabazi duzu, azeu dara. Bai, egi izan da, Zubaikoan finalean zaude. bai, egi izan da oso udera politia inaiz botatzen, aspaldiko partez oso guztua inaiz joatzen, ze atzenin kirolak da nahi guztua zaigu irabaztie, da txapela etortzi zenin oso guztua. Iker, harritu egin naiz, txokotik ez duzu bakarra atera. Ez, atzenin mano-mano txokotik atatzi peligrosua, ze frentezka etortzi zaio aurrelei, da igual dominatzea pasatzea, da zabaletik paretik atatzi dago, da orduan, hoize, zabaletik atatzen hon. Ez duzu tentaziorik izan binene. Bai, betire txokotik atatzi guztua ezai, baina mano-mano nire ustez bintzen min gehiago egitea zabaletik, naizta nahi zen sakatzaile eta hoize. Azkarrik asko eta zorionak Iker. Eskerrik asko. Ea ze kontatzen digun, Josu. Ea ze kontatzen digun Josu Igoak. Josu Igoa, ez da posible izan, eskura izan duzu baina. Bai, 21 lortu etenien pentsatzenen ez egitela eskapatu behar, bai aukera eman dut, saki hartu dut eta buelta eman dit partidua. Momentu askotan asko asmatu duzu, bereziki sakarekin asko asmatu duzu, ze pasatu zaizu? 21 eta 17, irabazten egoztetik finala galtzeko. Hemen azkenean mano-mano horratxa die. Aunque aurretik fan besteek sakiekin pixkat asmatzen bau taka da hundi egiten aldie, eta gero honek edebei bileko sonekatuta geunden, bide taietan fan da partidu eta hola, buelta eman du. Eskerrik asko, Josu, animo. Bueno, ea bi hitz egiten ditugun Jose Antolosarekin, txapelketa honi izen horrekin ekin zitzaion eta orain ja amezketako txapeldunen txapelketa. Jose Antolosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñaki. Seguro gustora gona izela. Oso gustua.
gaur jaialdi oso nateak ez dek ohikoa, buruz buru bakize pasatzean. Bat gehiago alima puskatu iteik, hausi iteik, baina gaur nik uste hemen izan da jaialdi gobenetako bat ikusi du. 3 partidutan gainera gauza ederrak ikustuko aukera. Bai Nazabalen partidua, bai Ibar Luzearena, denena, orain egigurenena bukaera seguelakoa, 3etan gauza eder asko. Oso, bai, aurreneko Nazabalak askoz hobeto bukatuik, eta atzeren beak irabazi, baina partidu oso politia indie, biharrengon denet izan dek, Lizeak gauza honak erakutsizki, baina hor segi da gehixi hori behai pelotan, da bukaera txarra eman ziok, eta Ibar Luzea irabazik, hori partidu oso hona, eta atzeneko hau zesanik ez. Lehen txapelketaren izen dagoan, Josien Tolosa txapelketa. Eta xaltorek esaltetziak enez, Josien ebeak esan zian. Altuna handia bain hemen egon da, amezketako txapeldunen txapelketa. Normala, joki hemen egon da, nik garen itzaleron, behar zakatu gainea. Herri nolako fenomeno bat eukita, bakik. Nahi izena eramatea bakarrik, etzin euko logikaik eta oso ondo irutuzatak txapeldunen izen aldaketa hori. Zenbat urte pasatu ja, Josian, 35? Bai, aurten 35, bai. Zer baratu egin urte jago? Urte asko dituk. Ikeragarri, eskarra ez da pentsatzen holango gauzetan. Zorionak ere. Bai, eskarrik asko, itxezuen lana dinaki. Bueno, Josian Tolosarenak entzun ditugu, hemen segituko dugu Kaisar Legerekin, beraz, manoa momentu baten berriro maira. Bueno, sari banaketa ekitaldia, Joseanek ezaten zikuna, aspaldiko arratsaldirik eder natakatu da finalekin. Bai, ez da, egesa izate manuanako finala guna ikustea, eta gaur betzat bi partu bete-beteko ikusite eta pozkaria, baina puntua beteta, eta besteak egatzea pelotari galtzain zaure gaita bost galtzea, pena amateizu, eta betzat beteta jungo edo. 3 partidutan gauza derrak, lehenengoan gogoratuko dugu Igor Nazabalek irabazi dela June Etxanizi 22-11 eta hori Azkoitierra bost dautxekoarekin aurreratu dela. Sakearekin Igor Nazabalek 8 tanto egin ditu, baina azkenetako 22-11. Errepasoa eginez, ekaiz, Igor Nazabal oso ondo. Bai, hasi da ematezun urtu, hasi da pastu, baina gero asentatu hanen da, pelota asko gozatu eta uste nahiko errezik irabazik. Bigarren partidak ere gauza hon asko izan ditu. Oier Ibar Luzea urrotxo horrek irabazi duena Einaute Lizeagari, 22 eta 18ko emaitzarekin, eta hemen azpimarratzekoa, Lizeaga markagaian aurretik egon dela, 15 eta 12, eta bai ere 18 eta 16, eta azken 6 tantoak Oier Ibar Luzea sartu dizkiola, 22 eta 18 irabazteko, eta sakearekin Ibar Luzeak ere sekolako emin egin diola. 7 tanto. Ematezun Lizea golpe ez da puskatu inbazula, baina golpe igual pelota luzatzen ez du aprobetxatu, aire asko jokatu eta Ibarluze lanen segitu, gor eta uste partidu on baten ondo ibazi dugu. Josian Tolosa sari benaketara, txapela jortzea Iker Errekikurenik irabazi ditu azkenengo partidua, Josi Guaren kontra 22 eta 21. Ez genuen bela espero, ez aseran eta ez ere bukaeran. Ekaitz, 21 eta 17 galtzen zegoela, baina begira. Asko arriskatu du eta asko asmatu du. Izaten haitu da, seita batean haulo jongo ala eta baina azkenen haude bete-beteko partia eta zaigu, oita damazazpi jarria eta Iker buelta mandio eta hartu beharra eta zateana, zorionak txabaldunen. Begira ze irudi hona daukagun. Amezketako larnarri pilotalekoa jende zelepo, momentu baten 289 lagun ziren sarrera momentu hartan ordinutakoak, gero 3 gora seguro joan direla, sari baneketa ekitaldia bukatu da, eta gure pilota oro emanaldia txapeketarena, hau ere mentxe bukatu da, mentxe datorkegu Uria epailea gurtzera, lan asko egin duta. Lan asko. Lan asko.
epailarena ondo egindakoa, ez dagon, polemikarako jokaldi bakar bat ere, ekaitz? Saketan ere ez da pasarik egon, denak errenditu dira, azkenerako beraz, dena ondo joan da, eta... Mopan ritmoare bukaera ondo hartu, eta juezaren fenomeno. Mintxe gure agurra, lanean izan ditugun Manes Crespo, Josu Artola eta Manes Algezar guzti eskarrik asko, eta nola ez, amezketako antolatzailei eman dizkiguten erreztasun guztiagatik kontakizuna egiteko, eta orain bukatzeko berriro utzeko zaituztet amezketako irudiekin bikaina baitira Enaiz Tailetxeak grabatutakoak. Besterik ez entzule, arratsaldeon, eta oraindik amezketara tornei baldin mezu, ez dara, bihar azkenengo eguna, ez da, gaitz? Bai, torri lasai. Torri lasai, torri bada. Eskerrik asko denoi, arratsaldeon. Nola zure belaunetan mintandukazun artean utz nezazu zure bularrean buruan pausa dezadan ene bihotzak zer sendiduen nahi baiteran zuterran zure ezpain sakratuetari ikasi nuen mintzaira ene deia mogiuaren bide zinuen entzun eta gero zen erdian mundurat eman ninduzu biziaren grazian lehenik gero ogin bertze maitasun berantzian kinduta mamaitea zendako demandau